Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon ikusle eta entzule zaretenok, ongi etorri Durangoko azokatik. Hemen jarraitzen dugu hirugarren eguna bizirik gaude, nabari da egunak aurrera egiten ari direla, nabari da nekea, gaur eguzkiak eta goiziak eman diote, bastakit giro nostalgiko xamar bat goizari, jendea pixkatola maindiretatik ezin altxata, batzuk bidea eginda Durangoraino, beste batzuk Durangon lo egin eta, gaur hemen lanean hasteko pres izango dira, baina gu hemen gaude, zuei behar den guztia kontatzeko pres, goizean goizetik, bigarren kafea egiten, den asaten hasita hirugarren kafe hartuta. Momentuz, atzo baino lasaiago dago egunea, ateak ez dira zabaldu baino kanpoan ere, lasaiago dago ingurua. Ze jendetza atzo larun batean landako gunean. Une batzuetan, ateak itxi behar izan zituzten aforo kontuengatik. Hainbeste sinadurarekin sortzaien eskumuturrak nola ote dauden. Idazle eta musikariak pozik eta bisitariak ere bai, azken urteetako eguraldi atseginena izaten ari gara azokaren edizio honetan eta gustora dabil euskal kulturaren oasi honetan. Galderak aztu behar oietaz eta joaten ez den iraganaz denboraren orratza orain geldi ez dago ezer geldituko nauenik. Tira baino landakoz gain, atzo jendetza bildu zen Beken Gatiburen agur kontzertuan, agur esan barik izena jarri diote bira berezioni eta ikusle ugariren aurrean aritu ziren 25 urteko ibilbideari errepaso egiten. Gonbidatuek ere igo ziren Oltzara, Fito, Iñaki, Uojo Anton, Maren, Iñaki Plaza guztira 25.000 pertsona batuko dituzte asteburu honetan eta datorrenean agurreko lehen kontzerturako sarrerak 2 ordu eta erdian agortu ziren eta bigarren kontzerturako sarrerak ere 2 ordu baino gutxiagoan salutazo den guztiak. Agortzea zari zarela, azokan ere hasi dira produktuak agortzen. Izaro 0 de eneroren vinilori gabe geratu da eta Gorka Orbizu etxe atarirako zerririk gabe. Nik erosi nahi nuen, Eta geratu naiz gabe. Eroste izango duzu. Egunean egongo da? Noski. Aurrekoan jarri zuen irudi bat, argazki bat bere sareetan, eta horrela hemen ikusten ditugu, Juri, kaxak eramateko gurditxoiek, orgatxoiek, horrelako bat leporaino, goraino beteta, segulako torre altiu bat eginda, zerriz beteta bidalketak egiteko prest euskan. Gaztain ondoak imatzen jarri aurretik Adaskak betiko kutxan gorde dizkit Sugar hau guztiz inoiz itzalez dadin Entzuleok Durangotik aratago kultura munduak aurrera jarraitzen du eta Gatiburen kontzertutik aratago gertatzen dira gauzak Euskal Herrian Maien Etxoperena nagusitu zen atzo, bertxotan, Aierran. 215 puntu eskuratu zituen Xilabako bigarren faseko lehenengo kanporaketan eta harengatik puntu bakarrera sailkatu da Maialen Arzaius. Horren bestez, Bardozen urtarrian jokatuko den final aurrekoan izango da Etxoperena. Urtarrilaren 31an izango da finala arratsaldeko 5etan Donibane Loitzuneko Jai Alai pilotalekuan, baina saio asko falta dira oraindik. Nola hartu arnasa airea falta bada minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen. Tira eta mundu mailan ere kulturaren munduko albiste garrantzitsu bat ez dugu aipatu oraindik, naiz eta gure artean aipatu dugun Frank Gehry hil egin dela. Arkitektu kanadarra 86 urterekin zendu zen ostiralean. Frank Owen Goldberg zuen jaiotza izana eta 1929ko otsailean jaio zen. 17 urte zituela Los Angelesera joan zen arkitektura ikasketak egitera. Orduan izena aldatu, ikasketak amaitu eta Parisera joan zen bizitzera.
Une hartatik onaino ibilbide luzea izan zuen arkitektuak. Pritzker saria ere irabazi zuen. Eta gurean ezaguna da, berea baita Bilboko Guggenheim museoa. Horregatik batzuek Bilbo modernoaren aitatzat jotzen dute, baina museoa etzen bere sorkuntza bakarra izan. Euskal Herrian izan ere, bigarren instalazio handi bat aurrikusita zuen, higiezinen krisiaren ondorioz inoiz zehaztu etzena, Bilboko udalak 2014ean adierazi zuenez. Baina nolabait Bilboko titaniozko harribitxia Arabako Errioxaraino garraiatu zuen gerik Eltzigoko Marques de Riscal upetegia eraiki zuenean, eta horrek ere inguruko turismoa irauli zuen lehenengo urteetan. Topa egiteko ez bada, botilar horik eta ez badu, uzten kantu bat Espainetan, inoiz ez dezagun sekula ez esan. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure irautza. Eta Guggenheim azari garela ezin aipatu gabe utzi Urdaibaiko proiektua abenduaren 16an hartuko omen dute proiektuarekin aurrera jarraitu edo alde batera uzteko erabakia, eta antza denez, bigarrena da posibleena. Batzuek traba administratiboak aipatu dituzte, beste batzuk muru eta astilleroen lurren jabetzarekin dauden arazoak, baina zalantzarik gabe herri mugimendua izan da ezinbesteko gakoa. Guggenheim Urdaibai Stop plataformak lan nekaezina egin du, museoa iragarri zenetik. Herri plataformak eta Euskal Herriko kultur munduko dozenaka eragileek, zinemagileak, idazleak, margolariak, musikariak, eskultoreak, antzerkigileak, dantzariak, akademikoak eta bestelako sortzaileek 1000 sinadura baino gehiago bildu zituzten duela gutxi Guggenheim Urdaibai proiektuaren aurkako manifestua babestuz. Sinadura bilketarako erabili den manifestuak ez gure izenean izena du eta argi uzten du kulturaren izenean ezin dela natura kaltetu. Kontuak etzaizkitateatzen onge. Hori suertia nahikoak dien oiena. Sasi guztien gainetikan dabiltza egan. Eta Urdaibai eta Busturialdea aipatuta laister badugu beste hitzordu bat, Astraren 20. urteurrena, 2005ko abenduak 24a markatzen du egutegiak, goizaldeko 5 dira. Iparragirre Rock elkarteko eta gazte mugimenduko kideak eta hainbat herritar Astra ereikina okupatzera doaz. Astra, Gernikentzako ekimenaren lehen hazia da. Mugimendu horri esker 2006ko maiatzean ekipamendua erosten du udalak, 2008 urtean udalaren eta Astra koordinadoraren artean hitzarmena sinatu, eta horren bitartez Astraren kudeak eta koordinadoraren eskuetan gelditzen da. Beraz, herriari irekita egongo den espazio zabala izatea lortzen da. Kulturgunea, entsegu lokalak eta kultur taldeentzako azpiegiturak. Hauek dira garai hartan Astra koordinakundeak zituen eskariak. Musika talde desente daude Gernikan, inguruko herrietara jo beharrean izaten dira entseguetara. Berdin, modu autogestionatuan lan egin nahi duten taldeak. Horrek erakusten du Gernika herri bizia dela kultur zein arlo sozialean. 20 urte, ez da kultur sorkuntza bakarrik, eraldaketa soziala eta elkarrekintza ere bada Astra. Makina bat esperientzia hartu ditu eraikinak, aterpe bat, babesleku bat. Entzuleo, kontatuko dizkizuegu laister datozen hitzorduak, baina bai Durangoko azokan gaude, eta hemen ere badago zer kontatu eta gorko hitzorduari begira zer azpimarratu. Laister 11etan adi-adi egoteko moduko ekitaldi bat. Durangoko azokak bizi duen egoeraren inguruko ikerketa garatu zen iazko edizioan, eta horren emaitzak jakitera emango dituzte gaur. Ligatzeari buruzko gure datuak pasako dizkiogun nahi badute. Nik ordu berean egingo den adimen artifiziala Babelgo dorrean solasaldian egon nahiko nuke. Hitzaldi honetan adimen artifizialaren bilakaera eta funtzionamendua azalduko dira euskararen ikuspuntutik. Hala ere, norbaitek intentsitatea nahi balin badu euskal penari buruzko mainguruak intentsitatea aurrikusten du.
Eta hotxenean gaur ere musika ugari, Arribitxi, Suo, Ilargi, Sara Zozaia, Gar, Erromintxelak, Silitia, Arria, Jinko Biloba, Gaiu. Eta gurean ere musikari ugari, Sua taldeko Ane Barrenetxearen eta Aize Arrosako Eneritz Gorritxategiren eta Edurtze eta Aniaren bisitak espero ditugu. Eta baita idazleak ere, Arkaitzkano eta Jon Arretxe pasako dira gure setetik. Bereziak dira idatzi dituzten liburuak, Kanok eleberririk gabeko eleberriaren kritikak jaso ditu eta Arretxek Arbizuko txistorari buruzko misteriozko liburu bat. Atera kontua. Inigo ere bidaliko dugu kontu kontari estan artera, agendak zer kontatzen duen. Entzuleok, ala badagokigu joango gara, txistorra bila edo kritika bila gaur gure estanetatik. Aizue, abenduak 7 ditu gaur eta igandea da eta igandez ari gara lanean, bai, igande batez. Durangoko azokak 3. eguna duelako gaur. Ongitorri guztioi naiz irratian zarete bigarren kafean eta gu Durangoko azokan landako. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe horbe gozo egunon. Baita zuei ere. Ez altzen nuen jakin hobetu egiten. Ez, orain artean ez du jakin eta... Eta mertxanik gabe bizitzen? Mertxanik gabe bizitzen? Ba, izu, nire armairuaren zatia handi bat hartzen dute horrelako kamisetek. Atzo errinozeronte batek kolpatu zintuen eta gaur miopiak. Edo hipermetropiak. Inoiz ez du jakin zer den zer? Nik ere ez. Hor. Goiuri ezei zarandi, egunon? Egunon. Lorik egin alduzu gaur? Atzo 3 orduko siesta egin nuen, Janire Arantza bere logelako entxegoak esnatu ninduen arte. Ze esnatze goxoa, Oso goxoa. Edurne zuri bezala. Eta izketan ari zaizuena, Uñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1085 izango du, ze Durangoko azokaren izenburua jartzen diogunetik gure zuzenekoari nik ja ez dakitzen bagarrenean bizi garen. Badakit gaur abenduak 7 dituela goizak, 10:19 minutu eta gu 3 gaudela. Hemen zuekin urrengo 2 orduak egiteko prest, naiz eta gure lehen gonbidatua dagoeneko, zintzo eta puntual eserita daukagun bere aulkian. Segitu aurkeztuko dizuegu, Arkaitzkano entzuleok. Zergatik niri ikialdetik sartzen zaigun goizeko eguzki goxonek iradoki dit kantu goxo xamar, lehun xamar bat behar genuela gaurko asteko. Eta ondoraren euri ur Idoia Surmendirekin elkarlanean, izango da gure aukera, gaur euri urrek joko du, eren egun jasotituzten euren diskoak eta pozarren dabiltza. Musika zuzeneaneko estandean, gaur uste dut txanda izango dutela, kontzertuaren aurretik, diskotxoak saldu eta norbaitek nahiko balu sinatzeko. Eta guk maite duten tarteari horrelako maite dut unifikatu, azkar eta bixi bat egin marko bagenio, nik esango nuke maite dugula. Botafumeiro jatetxeko kamareroa. Atzo, nik keimada probatu nahi nuen, baina badakizu entzuleo keimada lapiko handi baten egiten dela, edari kolektibo badela, jendearen babesa eta elkarrana behar duzula, eta nire afarikideek denek, nik nekatuta etxera auta besteta, ez genuen eskatu, baina gizonarek esan zuen, gizajoa, oain keimada gogorik gabe geratu da, eta eureko paritu ziguten, keimada, antxi ibili ginen, iaia neomaken musika banda entzun genezakeela, sua gora eta sua bera, eta ez tarria goxatu zigun. Esan beharra daukat, ez tarria goxatu zigula. Bai, eta zuk esan duzuna, hasiera batean, ez genukan konbentzimendu gehiegirik keimada dastatzearen inguruan, baina karri zutenean, eta zuk esan duzun zeremonia hori, bota, berriz ere sua, eta neurri hartu genion, hasieran ura edaterik ez zegoen. Gauza garbi esan da, baina pur bat alkoholak evaporatu zirenean edo, bueno, zuk esan duzuna, ez tarria berotzeko, horrelako tragotxo bat egiteko, ondo. Nik uste kontzertu aurreko zeremonia bat izan litekela hori. Zuzu garbi ikusten Julen. Ez dakit, Piskat arriskutxo izan liteke. Hemen txegunon, zer moduz maite dutak eta bestelakoak gerosiago irakurriko dizkizuegu gure gaurko lehen gonbidatuak hitzorduak ere badituelako, baina bat bai, Intujai Teatro Mai Gorosiak esan digu egunon ekipo, zer moduz dijoa Durangoko kultur maratoia maitea zaitu zegu, gora euskal kultura.
Gora euskal kultura, gora zuek ere, mai, eta guk gaurko abiatzeko moduan gara. Ondora bidean zainduko dugu elkar. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bizitzan zerbait ekin duzu, neurtu alduzu. Bide horretan zenbat lagun egin dituzu. Aldakorra da Durangoko azoka. Aldakorra da guk Durangoko azokatik urtero egiten duguna. Baina gure jardunean bada konstante bat, Arkaitzkan horekin hitz egitea. Liburua idatzi gabe, liburuari buruzko 31 kritika jaso ditu Arkaitzkanok Silueta liburuan. Beraz, elkarrizketa egin gabe, elkarrizketari buruzko kritikak jaso ditugu. Eta kritika horietatik abiatuta egingo dizkiogu galderak idazleari, bera ados baldin badago. Lehenengo kritika. Jostari aritu da Arkaitzkano bigarren kafean egin dioten elkarrizketan. Kandelikara liburu arraroa bazen, hau zer esanik ez. Estimatzen da, ausartak izatera, animatzen diren idazleak. Egunon, Arkaitzkano. Egunon. Norbaitek esaten badizu liburu hau arraroa dela, irain bezala hartuko zenuke? Ez. Arraroagoa da idazten ez duen jendea, esaten genuen garai batean. Hurrengo kritika. Kano entzun dut naiz irratian bere liburua defendatzen. Eleberriari buruzko galderak baino, interesgarriagoa iruditu zait nola kontatu duen Susakoek zer pentsatu zuten liburu honen ideia azaldu zuenean. Beraz, hori jakin dugu, Arkaitzuk ideia eduki zenuen, liburu honen ideia berezi hau, eta ez dakigu nola izan zen, baina badakigu uneren batean Susakoak sartu zirela tartean. Norbaitek zalantza egin zuen liburu honekin, premisa honekin? Egia esan, Leire López editoreak ni baino fede gehiago zeukan are liburuaren baitan, eta berak argi esan zidan, gauza bizarroen alde gaude Susan, eta aurre. Bada, hurrengoa. Arkaitzkano elkarrizketatu dute bigarren kafeko kideek. Liburuen kritikak irakurri zalea naiz, eta sentitu dut Kanok kritiken generoaren absurdotasuna mai gainean jarri duela. Hori izan da helburuetako bat? Bai, sensazioa daukat sare sozialetan epaitu egiten dela, baina kritikatu ez. Konfunditu egiten ditugu bi hitz horiek. Ze ona. Liburu bat noiz dago osatuta, idazleak azken puntua idazten duenean, inprentatik ateratzen denean, liburua dendetara iristen denean, edo liburuaren lehenengo kritika jasotzen duenean idazleak. Ez diote galdera hori egin elkarrizketan. Pena bat, egingo dugu. Noiz bukatzen da liburua? Nik uste dut bukatzen dela irakurlea azten denean irakurtzen. Beraz, espero dugunez balizko irakurleak egongo direla etorkizunean, ez bedi bukatu inoiz. Kaixo, Andoaingo eskolako DBH-ko ikasleak gara. Arkaitzkan hori egin diozuen elkarrizketa jarri digu euskerako irakasleak. Ez zaigu argi geratu, bahiketa bati buruzko liburu bat idatzi nahi bazuen, zergatik ez duen zuzenean bahiketa kontatu. Beti gazteak interesgarrienak diren galderak egiten dituzte. Eta usten gaituzte, evidentzia. Hori sartuko dugu erantzuntzat? Alderik zailena. Hau da, gauzak egiteko modu zentzuzkoak eta zentzugabeak daude. Eta batzuk genetikoki maite ditugu gauzak egiteko modu zentzugabeak. Hori egia bai da. Gauzak horrela. Nere gogoana, nungaitzik ez da. Kaixo, Euskaltegiko ikasleak gara. Silueta liburua irakurtzen ari gara. Hazen olako burua usteak euskalki desberdinekin. Kritika bakoitza idazle desberdin batek idatzi duela dirudi. Jakin nahi dugu zenbat idazle dauden Kanoren buruan. 31 egon dira Silueta, baina Kanoren buruan gehiago daude. Nolako izan da prozesu bat zenik liburua irakurtzerakoan pentsatu dut. Ze abilezia ez, kritika batetik bestera, benetan bakoitzak badauka idazkera bat, euskalki bat, nabaritzen da oso ezberdinak direla bata bestearen gatik, eta ez dakit hori nolakoa egin zaizun zuri?
niretzat karnabal bat izan da, ez? Mozorrotzea ariketa etengabe bat. Novela bat idazten duzunean azkenean saturatu eta nekatu egiten zara zer horren pertsonaiekin momentu batean. Eta orain konturatu naiz, 31 pertsonaia baldin badauzkazu, hau da, kritikari bakoitza pertsonaitzat hartuz, ez daukazula aspertzeko aukerarik, ez? Beti mozorro bat kendu eta hurrengoa jantzi, mozorro bat kendu, hurrengoa jantzi, hori izan da prozesua. Eduki zenuen irizpideen horri bat atzo Uxue Alberdik aipatzen zigun, nola berak bere liburua idazterakoan ez duela eduki eta horretaz aritu ginen. Zer daukazu hemen? Zerrenda bat egin nuen, ez? Kritikari posibleen zerrenda bat, hemen daukat Patrikan daramat, ez? Orduan, badira da, kritika demoledore vitriolikoa, kritika ponderatua, elkarri Jonan Fernandez, falloak orrialdeka zerrendatzen dituena, aurreko kritika bati erantzuten diona, paternalista, Estokolmoko sindromea duen kritika, sobre la marcha iritzi aldatzen duen kritikaria, kritika makarra, enfant terrible batena, bueno, pedanteak ia denak dira. Dantza doinua Txika, Basilioetari buruz induten elkarrizketa sin más. Notatzen zen elkarrizketatzaia urdiri zegoela, que no es para tanto mujer, 6.000 elkarrizketa egingo ditu kanok azokan. Total, oraindik ez naizela enteratu liburua zertaz doan. Hori pentsatu duen norbait ere egongo da, liburu irakurri eta ez dut oso ondo ulertzen zertaz doan liburu hau. Liburu hau konturatu naiz, irakurtzeko baino hobea da, igual ari buruz hitz egiteko. Horrelako artefakto bat da, ez? Orduan, oso erraza da azaltzea. Ez dago libururik, liburuaren oihartzuna daude. Orduan, irrintzira iritsi nahi baduzu, oihartzunetatik abiatu. Eta horrena bada egia da, irakurlearen baitan pixu bat uzten dugula, baina jolas bat. Ez dago eleberririk, baina kritikak irakurtzen joaten zara osatzen pixka bat, hasten zara irakurtzen eta badakizu, bahiketa bat egon dela, kritikari batzuk esaten dute bahitzailearekin empatizatzen duzula, beste batzuk usten dute bahituarekin, irakurtzen jarraitzen duzu eta badakizu ez dela bahiketa bat, ez dakit, 2025ean, ez dakit, diru zorrotik dirua kentzeko egindako bahiketa bat, baizik eta, etarekin zerikusia duela, eta badaudela hemen, beste gai potoloago batzuk lantzen direla. Hori ez duzu inoiz galdu. Ez, pixka bat aitzakia bat da, idatzi ez ditugun, idazteko gai izan ez garen, ausardiarik ez genuelako, talenturik ez genuelako idazten asmatu ez dugun hor liburu horiei buruz hitz egiteko, ez? Azkenean tragikoa da, ez daukagula denborarik guztia egiteko, edo buruatzen zaiguna idazteko, edo ez daukagula talenturik, edo denborarik, edo gogorik. Eta kritikari bakoitzak jakina askotan berak idatziko lukeen liburuaz hitz egiten dizu, ez? Ez zuk idatzi duzunaz, baizik eta zergatik hau idatzi zezakeen, baina horren ordez hautatu du beste bideura, ez? Idatzi izan balu beste hau aldiz, alde horretatik multiplikatze edo ispilu joko bat da, eta kritikari bakoitzak azkenean bere burua ere erretratatzen du kritikatan. Bere maniak, bere errenak, bere gustuak, eta pixka bat hori eraman dut muturrera, ez? Bada kritikariei egindako omenaldi bat, kakotxekin esan dut, ez dakit entzun diren, eta omenaldia dagoen lekuan, jakina badago parodiatik ere zerbait, parodiatzen dugu maite duguna, edo gorrotatu arren, kritikariaren baitan bezain geure baitan ere badagoen hori ere parodiatzen dugu, ez? Amorroa ematen digu rekonozitzeak, ispilu joko horretan. Existituko da noizbait eleberria? Espero dut ez, baina norbaitek idatzi nahi balu, ni irakurtzeko prest nengoke. Uste dut badagoela zerbait performatiboa horratzean, liburuak deribatu edo bat edaduraz eman dezakeela, edo adaptazio, edo egokitzapenen bat. Orain novela bera idaztea, nik novela ez nekien zer novela zen kritikariaren guztien bitartez jakin dut, ez? Ez neukan bide horri bat oso zehatza, nik ez nekien bahitu horrekin zer gertatuko zen, azken kritika idatzi nuen arte. Eta alde horretatik horrek motibatuta mantendu nago, baina ja badakidalarik ez den novela hori zer den, nahiago dut besteek zer ez den edo zer den asma dezaten. Puzle bat osatu duzu eta hemen gertatzen dena da kritikari bakoitzak ere bere liburua osatzen duen bitartean, irakurle bakoitzak ere bere liburua osatuko duela eta niri kritika batzuk, naiz eta liburua ez existitu, iruditu zait
kritika batzuk egiazkoagoak zirela, besteak baino nere buruan osatu dudalako liburua eta liburuaren tonua eta narratiba hori ere gertatuko da. Bai, jakina, irakurle bakoitzak eta kritikari bakoitzak irakurle diren heinean, naiz eta denek ez duten liburua irakurri, behar bada kritikari guztiek, ematen dute beraien momentuko egoeraren berri, ez? Eta horren bitartez eraikitzen da novela. Beti irakurtzen dugunean liburu bat, egiten dugu 80% ahaztu, 10% gogoratu eta 10% eraldatu. Eta horren poderioz irakurle bakoitzak eraikitzen du. Naiz eta novela eman, beti eraikiko du irakurleak bere novela, ez dena zehazki idatzita dagoena. Kontua da hemen hori muturrera eraman dugula. Omenaldia esan duzu, kakotxen artean, omenaldia, liburua aurkeztu duzu da, haserretu zaizu kritikariren bat? Ez, momentuz ez die denborarik hemen. Kritikak denbora behar du erreakzionatzeko. Eta, bueno, uste dut oso lan zaila dela kritikariena, hori ere beti esaten dut, ez? Gaizki ordaindua, esker txarrekoa, gero eta karaktere gutxiagotan kontatu behar dute liburuen esentzia zertan den, gainera irakurlea seduzitzen saiatu liburua gustatu bazai haiek ere irakur dezaten, niretzako da ariketa epiko bat, ia gauza ezina, ez? Ze harreman eduki duzu zure hastapenetatik kritikariekin? Aldatu da? Bueno, aldatu da, urteekin behar bada desatxikimendu bat garatzen duzu kritikarekiko, ez? Nik kritikak bereziki nahiko ongi tratatu izan hau gaztetatik, egia da, ez? Hau dute gazteekin ere kritikoak behar duela eduki eskuzabaltasun bat, eta kritikariek nirekin gaztea nintzenean eduki zuten, hori esan behar dut, hala izan zen. Eta gero, jakina gogoratzen dituzunak kritika txarrak dira. Onak ahaztu egiten zaizkitzu, txarrak ez. Eta noiz edo noiz ematen dizu kritikari batek klaberen bat, ez? Baina uste dut gehiago ikasten dela literaturari buruz besteei egiten dizkieten kritikekin, zeuri egiten dizkizutenekin baino, ez? Dakit musikan gauza bera gertatzen, esango nuke baietz. Zer badago distantzia bat, kritikaria dauka distantzia handia liburuarekiko eta idazleak ez dauka distantziarik. Orduan, harreman triangelu hori oso asimetrikoa da. Naiz eta batzuetan, kritikari batzuei arrazoia ematen diezun, desaten zuen, hau ez nintzen konturatu honetaz, eta bai, ez? Horrexago ematen zaio kritikariari arrazoia beste norbaitetaz ari denean. Jakina, baina hori asimetria kontua. Bai, uste dut galdetu duzu zuk oraidean, ez? Uste dut musikan ere horrelaxe gertatzen dela, eta horrela bizi dugula. Kritika batzuk irakurri eta oso zilegi, edo oso bere tokian sentiditzakezu, zer horrenak pixka bat diferent izaten dira, ez? Gero kolegek ere egiten dizkizute kritikak, ez? Eta askotan horiek ere oso baliagarriak izaten dira, zintzoak direnean, ez? Nire bizitzako kritikarik interesgarriena egin zidan Isaac Rosa idazleak, esan zaidalarik zure liburua gustatu zait, baina ez zait interesatu. Wow! Eta orduan hor ikusten nuen, holako kontraesan bat dirudiena, konturatzen zara ez, askoz ere nahiago zenukeela zure liburua interesatu eta ez gustatzea, gustatu eta ez interesatzea baino, ez? Eta hor, iruzkin horrek aldarazi zuen pixka bat nire itua. Baina hortarako egoa ere sendatu egin behar da. Bai. Bueno, momentu batean zure izena, bizenak edo zure taldearena ez disko bati edo liburu bati jartzeko bezain ego kolosala daukazun momentutik aurrera, asumetu behar duzu baita ere horren ifrentzua, ez? Eta bai, kudeatu behar da, lehoi hori domatu behar da. Hizketan ari ginela, ni galderak egiten hasi naiz bata bestearen atzetik, eta ez dugu aipatu ateak zabaldu dituztela eta jendea sartu dela, eta egunero aipatzen dugu 10 erdietan une hau, eta gaur joan egin zaigu, beraz agian orain aipatu beharko genuke, ja bete dela. Entzule finenek gure audio zarata basalaren mailan nabaritu dute, batean isiltasun giro lasai batetik eta lau maiukada entzutetik jendearen izketa eta jendearen joan etorrian nabari dela, bai. Nahiko giro lasaian alare sartu da jendea. Atzo esango nuke pixkat kolpe gehiago mantzuela goizak. Igandea da gaur. Egunez egun uste dut sarrerako intentsitate hori geisten ari dela. Ostiralean korrika saioak ikusi genituen, atzo ere jendea bisi sartu zen, eta gaur jende asko dago, baina zuk esan duzuna, sarrera ere lasaiagoa ari da izaten. Entzuleok eta estrategikoki guk gomendi bat ematean nahiko bazen dute, eta emango dizuegu naiz eta eskatu ez, bazkaldu eguerdiko 12 erdietan eta etorri azokara arratsaleko ordu bietan. Orduan lasaian ibiliko zarete aurrera tatzera, estanetan pakea egoten da eta ez duzu eukalonduarekin leku egin beharko gure kaletatik barrena ibiltzeko. Orain, eguerdiko 12ak izaten dira hola ordurik potoloena. Naiz eta gaur berriro diot, nahiko lehun hasi den gauza, 6 minutu igaro dira, igual orain jendea kafetxoarekin ari da, igandeko gozari berantiarrak eta bestelakoak, badabil jendea, baina esango genuke neurri xamarrean.
Kritikekin jarraituko dugu? Kritikekin jarraituko dugu. Beste entzule batek... Ni batekin oso ados nago. Txentxen, beste entzule batek bota digu beste bat eta dio. Eskerrik asko elkarrizketaren gatik, liburua ez dut irakurri, baina orain postureatzeko balio dit eta jendeari pentsarazteko liburua irakurri dudala. Arkaitz, uste duzu jendeak zure liburuak postureatzeko erabiltzen dituela? Ez dut uste. Arkaitzkano ez, barkatu. Bueno, behar bada bai, baina ez da nire liburuaren kontua, baizik eta Xabier Gantzarainek egiten dizkidan portada zoragarrien kontua. Hori gerta daiteke. Pentsa zazue, oraintxe, nik egin dut nire automeme bat pixka bat. Arkaitzkanoren liburu bat, Palestinoa jantzi duzu, haize freskoa da bilerako, gaur egoizea dago, baina egunotan hotza egin du. Eta bazaude, zer esango dizuet, Bilboko Bira kulturgunean, edo Iruñeko Laban, edo Donostian Tabakaleran, hor isatxetun piano giltzapetu horren ondoan, kafetxo batekin, Arkaitzkanoren liburu batekin, pixka posturatzen da, ez? Bueno, Bilbon gerta ditek, Donostian ez da gertatzen. Donostian, Tabakalera inguruan Tarkovskiren eta liburua bakarrik irakurtzen dituzte, ¿Qué es el cine? Eta horrelakoak. Akaso, hortzi dauzkat, atzo Eroi Etxartek Atakaraken azken 9 nobedadeak oparitu zizkidan. Nio? 9 entrevista, mardulak baino mardulagoak, eta horiek igual bai dira Tabakalera girorako. Marsek elkarbanatutako, gutunetan oinarritutako, gutun haien aurri idatzi hoietan egindako hausnarketak, eta akaso badira, ez? Horren egokitzapen Marx zineman izan beharko luke. Dena irudiari lotua. Eta Tarkovskiren begirada egotean nonbaitetik, ez? Bai. Tarkovski eta Euskal Diasporan izan zuen eragina. Banoa beste kritika batekin. Ez jata bapez gustatu Durangoko azokatik Arkaitzkan hori eindostien elkarrizketa. Noizbait ligatu daben galdetzie gure belaunaldiko idazle erreferenteetariko bati ez jata serioa iruditu. Beraz, Arkaitz galdetu behar dizugu, ze gonbidatu guztiei ari gara galdera hau egiten. Noizbait ligatu duzu Durangoko azokan? Azokan? Bai, azokan. Urtero. Urtero? Bueno, hortara etortzen gara, ez? Ligatzera etortzen gara? Beste gauza bada zer dan ligatzea. Ez, karo, hori bakoitzak erabaki dezala. Hausnarketa hona ekarri du mai gainera. Igurtziaren azoka da, ez? Ez dute sekula lema hori ez dugu izan inoiz. Igurtzia da. Ona da, Bai, niri Ruperrek proposatutako izena baino originalagoa iruditzen zaitu. Ruperrek aipatzen zuen ligatzeko gune bat falta zitzaiola Durangoko azokari. Ligagunea. Ez, kultur trukea. Kultur trukea. Bueno. Eta hortxe trukean azpimarra jarrita, baino... Bai, igurtzia da, asko gustatzen zait. Igurtzia da. Ari ziren trukean, bazen kantu bat, ez? Ari ziren trukean. Azken kritika bat daukagu Arkaitz. Bota. Bigarren kafea izena omen du saioak eta kafea ez diote eskaini idazleari. Hortik aurrera gertatu den guztiak zilegitasuna galdu du. Eskerrak aldez aurretik hartuta etorri naizen. Beste bat ez zait komeni. Tira, Arkaitz, eskerrik asko tartetxo hau hartu izanagatik gurekin egoteko, onartzeagatik elkarrizketa formato arraro hau. Liburua ere arraro xamarra dela esan dugu, beraz, iruditu zaigu merezi zuela horrelako jolas batek, espero dugu gustora egon izana, eta ikusiko gara hemen Durangoko azokan. Plazerra izan da, beti bezala. Gauza esan izut goiuri duela 4 urte, mai honetan, edo hor beran genuen beste mailean, Arkaitzkanok esan zigun, bera etzela jostariena bera zela. Eta gaur entrevista formato onartu izan ez palua kaso kafea, baina buruti bera botako geniko kiren. Arkaitzkano, eskerrik asko. Zuei, mila esker. Ilargi gara entzuten, gaur kontzertua izango du, Jaizkibel kantu hau Tolusmin diskotik, antxe ez dana 28 garrenean duela esango nuke, edo 30 garrenean, 29 garrenaren ondoan dagoela badakit, baina ez dakit ziur 28 edo 30 zenbaki duna den, eta Jaizkibel kantu hau entzuten ari garela, segituan gure urrengo gonbidatu ere gurekin izango ditugu gure urrengo gonbidatuak, eta hor txizketan ari direla, eantzuten gaituzten esertzeko moduan direla. Bai, nahi duzuenean eseritzeko moduan zarete, hartu aulkiak lasai, jantzik askoak, eta gu bitartean jarraituko dugu pixka bat, azokara begira, azokartzen ari den giro honi begira, garrantzitsua delako ere gure entzulei kontatzea
Bai, betetzen ari dela, baina berriro diot, Julen Goiuri, atzoko sentsazioaren azpitik zertxo bait. Bai, giro lasaiagoa somatzen da, eta dena esaten hasita atzo ere aipatu genuen, batazbesteko adina ere, goizeko ordu honetan izaten dela, arratsalde partean edo iluntze partean baino altuagoa, atzo ere aipatu genuen, gazteak ziurrenik parrandan ibilitago izango dira, bart gauean, eta oraingoz, giro lasaia, jendea bai, baina ez da horrela pilak eta hundirik eta ikusten atzo, egia da, eguerdi partean eta hainbatunetan sarrera itxita izan zela, sarrera itxita egon zela, jende aforoa kontrolatzea aldera, gaur oraingoz ez dirudi, ateak itxi dituztenik, eta esan dago, giro lasaia, giro pausatuagoa, jendeak, kasik ere askotan erakusmai begira jarri eta atzekoaren bultzadarekin, kasik idean pasatzen duzu erakusmaia, eta orain goz behintzat badirudi, tartetxo bat, 10-15 segundu erakusmaia ikusteko hartzeko moduan dela jendea, beraz, pausa zari da jendeak goizari neurri hartzen. Nik ezkatuta nago, ze guri esan genuen atzo, jendeak galdetzen digula nola, gu egunero gauden hemen, jendeak esaten digu, zein da joateko eguna proposena? Eta zuk botatzen duzu hor sekulako irukoa, eta esaten zu, igandea! Eta ez dakizu oso ondo, zergatik esan duzun igandea. Eta zergatik esan duzu igandea horpegi okertuta, igandea! Irukoa delako, oza, ez du dolako irizpiderik esateko igandea dela egun aproposena Durangora etortzeko. Eta orain nola nik igandea proposatu nien nire lehengusinei ikusi dut nola bete den hau, eta urduri jarri naiz ze pentsatu dut. Orain etorriko dira eta esango diate, Goiuri, esan zenuen gaur lasaia izango zela eguna eta ez da bateri lasaia. Presio hori sentitzen dut aizu. Hor kontua da, noiz egun honora joateko, zertara zoaz? Hori ere egia da. Hori da, esan nahi dut. Azokara zatoz, lehentasuna parranda dauka, zure planaren arabera. Horietako azarazu, galdera batekin beste galdera bati erantzun emateko, Hori Galiziarrek egiten omen dut, ez da esaten dut, ez? Depende. Depende. Maldan bera badoa zotinka zigizioa hilerriaren atartetik. Amamaieki eta zutundu da lurpetik, lore artetik. Besteak baino lehenago joan. Tradizioak tradizio izaten jarraituko badu, eta gaur egunetik haratagoko bidea egiten jarraituko badu, ezinbestekoa da, transmisioa. Aldarri hori oso presente izan dute Haize Arrosa taldeko kidek Durangon aurkezten ari diren Mangala diskoan. Folka oinarri hartuta, bestelako estiloekin uztartze lanetan aritu dira, eta esperimentazio horien eta oroar sortze prozesu osoaren inguruan hitz egiteko, hurbildu dira gurera Haize Arrosa taldeko Eneritz Gorritxategi eta Edurtzeta Ania. Egunon, bikote? Egunon. Zer modu zarete? Oso ondo. Pozik. Ja nekatuta pixkat, Asteburu gogorra dara magu, kontzertu batekin hasi ginen, eta bukatuko dugu beste batekin, eta bitartean hemen egunero. Sandwicha beraz, Bai, bueno. Sandwicha. Gu gainera bertakoa gara eta ezagun dugu zelako zer dan, Azoka bai estanen barruan eta kanpoan bai, eta asteburu intensoa izaten da. Bai, baina parranda gabe, Gu parranda gabe, Esan behar nuen, nahiko aurpegi disimulatua duzuela, atzo parranda egin bazen uten. Ez, goizian goize ibili gara. Esan dugu, zu bertakoak izan da, azokaren barrutik, kanpotiten ezagutuko duzue, zein da egunik onena azokara etortzeko? Zuire galdero hori egin behar duzu? Ez que ni igual Galiziarra naiz baita ere. Berdin esango nuke. Segun zertara, parrandan etorri nahi baduzu, eta bertakoa ez bazara, larun batat, garraio publikoa daukazulako etxera bueltatzeko. Hemen erantzuna ja argudiak eta solidorekin. Ikustera baldin bazatoz, eguerdiko ordubiak, ordubiterdiak inguru. Umeekin bazatoz ere eguerdiak aproposenak izaten dira. Lasai ikusteko, bestela txikitxoekin hor iguala gaubiatu. Eta ikustera bazatoz egunik txarrena, seguru, lehengo guna goizez, ikasle eguna. Hor ez dago ikusiko da benik. Askotan egunoetan aipatu dugu nola ikusi egin dituen ostiral goizean, ikasle goizean, korrika saioak ateak iriki ziren unean, baina bueno, zuen gida praktikore gustatu zaite, intzulentzako badaukagu gida. Goiuri, derrigorrezko galderak ere egin beharko dizkiezu gure gonbidatuei, ezta? Bai, guari gara gonbidatu guztiei bi galdera egiten. Lehenengo galdera da, ea zein den Durangoko azokarekiko duzen lehenengo oroitzapena, lehenengoa. Eta bigarren galdera da, ea noizbait ligatu duzuen Durangoko azokan. Beraz, erantzutea egokiten zaizu, ze beste egobiatek erantzun dute, Bi galderak, zebestela ni lehengo aukeratzen du. Venga, berdin da, mustiko gara. Bueno, oso ondo, barrela egingo dugu.
Bota. Beitxu ze lista, hau izan Lehenengo dan, azoka, lehenengo azoka txiki-txikitan gurasoekin, baina niko ez daukate buruan bat. Bai, gero gu lehenengo diskarekin, Gaztelupeko txaken, baina oso gaztea ginela, 18-19 inguru horretan, atera genituen diska horiekin, baina beste proiektu batekin. Eta guretzat orduan beste garai batzu ziren, eta oso polita zen jende askorekin harreman egonekalako, baina baita ere parrandako... Bai, hor bai egiten genuen danetik, gaua, eguna, eta dana. Aguantatzen genuen dana. Orduan bai ginen kapaz. Eta niri tokatzen jate bigarrena, Bale. Kurioso da, ni gaur egun eskondutan nago indala 20 piku urte hasitako liburu eta diska azokako harreman batetik. Ui, ez da jakin! Ze ona! Bai, tokatu jate ez da, bai. A ber, datu gehiago zer. Horrekida praktiko bat egin behar dugu, nola ligatu behar da azokan. Hori parranda, hori bai bada parranda. Jo, hemendik aurrera galdera hori egiten jarraitzen badugu, eske erantzun guztiak izango dira, hau baino... Goia jo du, ez da. Durangaldekoak izan da, aprobetzatzen genuen, guretzako berezia izan da, ze Durangaldekoak ez ziren neskamutilak orduan etortzen ziren, orduan hori da... Hau zen, Tinder Passport... Hori da, lehen ez zegoen. Tinder Passport, baino, laro 2000 urteko formatuan. Gainera, zure guztokoa, Euskal... Ona etortzen mazinen, oso segaitik etorreko zinen, Horregatik galdetzen du. Guk adibidez, igual ez dakiz zer diskotekan ez gendu zen topako, eta orduan, Claro, baina hemen bai. Hori da. Niri hori gertatzen zaite, Durangoko azokako edizio bakoitzean bataz beste 7-8 bat aldiz maite mintzen naizela. Claro. Gertatzen da. Hemen flipatzen ari dira beraien artean. Nik ez da jakin! Eta gu gara, gauz, elkarrekin oso txikitatik. Baina, ze ondo aukeratu dute ni lehenengo. Bai, zu argisa hoi izan zara, harina hoi izan zara. Tira, ikote, esan dugu, Magala diskoarekin, etorri zaretela urten azokara, jada 2 egun pasa dira, 3. egunean gaude, esan duzu egunero hemen zabiltzatela, zer moduzko feedback ari zarete jasotzen jendearen gandik, zer moduzko ari da estaneko egonaldi hori izaten? Estaneko egonaldia astuna da, zutik egon behar zarelako denbora asko, baina bestelan diskaren feedbacka ona da. Egia da, esan behar dela, gure alboan pegatuta Inigo Etxezarreta dagoela, ez? Gure feedbacka, etortzen da jendea, entzun duela plataformetan eta esaten dute, lehenengo diskatik zelako saltoa dagoen, konstiente gara, egia da. Ze polita eta saldu dugu, baina, ezin dugu konparatu. Orduan, Gero bebai, konstiente gara gaur egun diska fizikoa ere, nik uste dut 3-4 salmenta oso handiak izango dituztela, eta besteak hor gaude, baina gaur egun batez ere diska fizikoa, batez ere da hemen egon ikustea, eta jendeak ikustea hemen gaudela, ez? Eta zerbait berria aurkeztu dugula, zerbait polita aurkeztu dugula, eta gero... Gogorra da barruko estaneko hori, baina azkenean beste salsilla da, egon behar, beste ordu elkarrekin gaudenen artean, harreman polita. Sarreran aipatu dugu, bikote, tradizioak tradizio izaten jarraituko badu, transmisioak derrigorrean behar duela. Sentitzen duzu, ez dakit, ardura den, baina oso konstiente zarete, transmisioa horrek duen garrantziaz. Bai, eta hainbat zentzutan gainera, ez? Lehenengo diskatila jarri genuen emakumea erdigunean, tatsatzen gintuzten euskal folk talde feminista. Eta oraingo honetan ere emakumea jarraitzen du erdigunean, bai orduan ere emakume adin desberdin eta emakume anitzak aukeratu genituen, eta oraingo honetan ere bai igual tiratu dugu gehiago amamaren figuratik, ez? Magala izen horrek bai, Magala altxoa, eta altxo horretatik pasatu diren urrengo guztiei eskaintzen diona lehenengo generazio horrek, ez? Bai, modu bat esatea gu hemen gaudela beraiei esker, eta transmisioa eta tradizioa emakume hoiei esker gaudela hemen.
eta goraipatzea. Nolabait ere, transmisio lan horretan zuek ari zarete, atzera begira lehengoei, aitortza hori egiten, baina, esan duguna, transmisioa aurrera begirako ere bada, garrantzitsua da, datorrenei zer egontzen, eta aldi berean zer egontzen esateaz batera, hori mantendu egin behar dela, transmisio hori mantendu egin behar dela helaraztea. Eta norbera egotea, referente lez azaltzea, eta euki ditzatela, lehengo gunean elkarrizketa batean, transmisioari buruzko elkarrizketa bat zen, eta hori izaten gendun, gu goraipatzen ditugu izan direnak, goraikatzen ari gara nor garen ere, gure dizkan badaude gorazarreak guk geure buruari ere egiten diogu, eta guk ja ama lez bebai alabak ditugu eta jo beraientzat ere referente moduko bat gara, eta beraientzat eta bere kintarentzat pizkatxo bat, eta bueno, idazten ditugun letrak edo esaten dugun hori da gure helburua, esaten duguna iristea, ulertzea eta besteek ideia horiek konpartituz, gure aletxoa gizarte pixka bat hobe bat eruntz. Eta bide horretan, disko honetan, bide lagunak izan dituzue, elkarlanak ere izan dira, hortxe esate baterako, Faltrikeira eta Moonshine Bagonekin egindako elkarlan horiek. Bai, gu beti izaten dugu, gu honetaz ez garela bizi, asko disfrutatzen dugula, eta igual eramaten dugun esperientzia politienetariko bat dala hori. Ze jente ezagutzen dugun, ze suerte dekogun bebai, jenteak proiektuan sinisten dabelako eta beti baiezkoa aukiten dugulako. Eta ze esperientzia polita, ze harreman politak urtetan diezen, eta gero uste dugu hori musikan be eta kantuetan igertzen dela. Eta izan diez bi talde gurekin parte hartu da bienak, gainera bi kantuekin bideoklipak atera ditugula, eta orduan esperientzia hori eukin dugu, egun pasa horrekin dugu, eta oso ondo, oso harreman politein dugu. Adibidez ostiral honetan Faltrekirekin jogen duen Jimmy Jazzen, eta, udatik ikusi gabe egon gara, eta azkenean konplizitate oso polita, eta kantuak beste indar bat ere hartzen dute, eta beste toke berezi bat eukin dabe. Magala diskoan sartzen hasita, instrumentu tradizionale bere lekoa daukate, gero, folkarekin fusio lan horretan eraritu zarete, ez dakit zenbateraino sakondu daitekeen tradizioa, instrumentu tradizionalak, hori esaten dena bukaerarik ez duen zulo bat izan daiteke, zenbateraino sakontzen duzu, zenbaterainoko frikiak zarete instrumentu tradizionalen bilaketan edo... Ez gara bat ere frikiak, daukagun formazioa daukagu, aldaketa bat egon da lehen diskotik bigarrenera, dela gitarra elektrikoa atera dugula eta akustikoa bakarri sartu, baina etorri diren moduan hartu ditugu gauza, gukara bibolina, trikia, perkusioa, gitarra, bajuta, bateria, eta gero bai kolaborazio batzu daude abesti batzuetan, buzukiarekin, mandolinarekin, baina ez bila joan garelako, Gero, estilo ezberdinetako kantuak egiten duguz, baina gero kontzertuetan bebai momentu batzutan eneritzetan nik gelitzen gara, ez? Ezaten, guk egin aldugu ez dakizer rumba, ez dakizer, baina gu honetatik gatoz, ez? Eta gu trikitisa tradizionaletik gatoz, baina bebai eraldaketa bat behar da, eta aurrera jarraitze bat, ez? Instrumento horrek fusionatuz beste instrumento batzukin eta beste estilo batzukin biziri dauz, eta hor jarraitu behar da, bez? Eman behar dutzegu beste buelta bat. Beste estiloen uztartze horretan, ez dakit, entxeguetan egiten dituzuen probak, edo norbait etortzen zaion ideia, probatuko bagenu honekin nolako izaten dira estilo uztarketa horiek? Noren ideiak izaten dira, edo denok egiten dituzu ekarpenak? Bai, sortze prozesua normalean pertsona bakarra hasten da, normalean hasten naiz ni trikiarekin jolasten eta egiten dut melodia, gero struktura bat, eta gero bagoaz horri, edo guztion artean lehenengo, zein izango da struktura, orain gehitzen joango gara, gehitu, probatu, ez hau aldatu, eta instrumentu berriak, ez direnak taldekoak, ja egiten ditugu abestia dagoenean guztiz, hemen zer gone dauka country kutsua. Igual sartuko dugu banjo bat. Zein jotzen du banjoa, zein ezagutzen dugu lagunek, ze lagun daukagu, eta orduan lagunak ikutzen ditugu.
Eta normalen baiezko erantzuna jasotzen dituzu, ezta? Oso arrar bada ezeskoa jasotzea. Baitu, jotzen ez dakit, baina persuasibak superona gara, bai. Bai. Ezinbestekoa da, ez? Hemen aurrera egiteko. Gu lagunak egiten oso nagar. Bai, eta gero ausartak gara, ez dakigu hau, venga, probatuko dugu edo, venga, eta honi ezaten motzegu, eta deitzen dugu, eta venga, kafetxu bat nahi dugu zurekin hartu, eta azkenen kafetxuak, oso emaitz politak ekartzen dauz, eta gero gainera proiektuan sinesten dozunean, eta proiektua saltzen dozunean, ez? Era mezu bat heldu arazi nahi dozula, eta jendea animatzen da, eta gero oso giro etxekoa, eta oso giro politak eukiten dugu. Horre berak ere ateak zabaltzea albidetuko du, akaso? Esan edo, proposamena nola egiten denak ere, askotan, erantzuna baiezkoa edo ezezkoa izatean eragin dezake. Eta horretan espezialista da. Eta tanden magoaz, Bai. hobeto urtetzen da, bai. Bueno, eta gero ez dugu aipatu, kolaborazioak aipatu ditugu musikalak, baina letragileak bai, oso potentea ditugu, ez? Igor eta Unai biak abesti berdinean lanketan, gainera horrela proposatuta. Nahi dugu abesti bat egitea zuek, letra bat, baina biok batera. Geratu horretarako, uste dugu garagardoa batzuk jartzen zituztela aitzaki bezala, eta horrela egin dute, gero Onintza bat, edo Nerea Ibarzabal bat, eta oso kolaborazio potentea dira guretzako. Aipatu duzu, asteburu gogorrari dela izaten, ostiralean Jimi Jazzeko kontzertua, estaneko gonaldia, gaztelenean hemen ahotsenean ariko zarete, etxean ariko zarete. Etxean jokatzea oraindik ere sortzen du, ez dakit urduritasuna deitu edo klima batzuk sortzen ditu oraindik? Bai, eta beharrezkoa da, ni beti esaten dut, baina leku guztietan, eukin behar dozula tripan horrek, tximenetatxuek. Hori ez dekozunean da ilusioa begaldu dozula, eta ez jatzule importa, eta beharrezkoa da, eta gero, azkenean familia eta lagunen artean, gauza nahi dozu zondoein, eta erakutsi, proiektu honetan eta diska baten aurkezpenen baten atzean izugarrizko lana da, eta nahi dozu hori erakutsi indako esfortzua, baina batez be nahi duguna da gu superondo pasatzen dugu, eta jendea bestaldean dauena hori jasotzea. Bestaldean dagoen jende aipatu duzu, baina ikusten duzuen aldean ere jende asko daukazuela, sare galanta daukazuela osatuta zure taldekideen artean, eta aipatu ditugun kolaborazio hauetan, bai musikalak, bai letraldetik, Haize Arrosak sare handia dauka ingurua sortuta. Talde berria da oraindik egia esan, bigarren diska, 3. urtea jotzen, eta gutxinakagoaz. Gutxinaka gero badaude gauza asko handi geratzen zaizkiguna, sare soziala, eta horrelako gauzak ikasten ari garena. Hori bai, igerri dugu gehienok, beste talde batzutatik gatoz, gehienako indela urte pila bat elkarrekin jota, eta hori baina baritu dugu ezberdintasun itzela musika egiteko moduan barik mundura azaltzeko horretan izugarrizkoa abiadura dauela orain. Dana da irudia, dana da abiadura, gauza bat ateratzen duzu eta 2 egunetan ja zarkituta dago eta beste bat behar da, eta sare sozial, karo, hori pizkatxo bat handi gelitu zaigu, eta esaten dugu, lehen arduratzen ginen, ensaiatu eta kantu honak atara eta listo, eta hori da zatitxu bat. Eta merkatuan egon berzara, eta, horri zer pentsana da eman digu. Enboltorioak ez hartu dugu sekulako garrantzia. Lehen, Arkaitzkano izan da zuen aurretik hemen elkarrizketan, eta sare sozialen inguruan esan du, gaur egun sare sozialetan epaitu egiten dela, eta ez kritikatu. Bai, arrazoi guztia. Eta dana dauka data oso iraungitze data. Eta jazta, gauza bat egiten dozunean beste baten bila ibili berzara, eta oso arindoa dana. Aipatu ditugun kontzertu ez gain, aurrera begira, baude, kontzertu gehiago? Hilabetean aurkezpen kontzertuak, ez? Hilabete honetan urrengo, hotxenea eta gero, Ziortza Bolibarren daukagu, Santo Tomasetan, eta gero urtarrilean, egongo da oso potente bat hemen Abadiñon, Durangaldean aurkezpen potente bat, Bilbo bai BBK aretoan, Donostira ere bagoaz, eta gehiago gongo dira. Bai, orain azten gara ja entzaiatuta jo, orain ja, lan
gogorrena guretzat arrotzena dana eginda dago. Orain gozatzea, Bai, geratzen da. Bai. Ba, Eneritz eta Edurtz eta eskerrik asko, bigarren kafera hurbiltzeagatik eta eutxi, epatu dugun sare horri, transmisio lan horri, badu eta bere garrantzia. Mila esker, eskerrik asko. Ondo izan. Berririk elkarre musurik ez dakigu non gabiltzan norekin zertan ez nondik baina gu oin ikustean lagun ez dago ezaterik laterik atzo egon ez ginenik Niña ezin balira bestean behin bezakatu Niña ezin bagina lagunok elkartu Niña ezin bazina nire gana gerturatu Niña ezin banizu maite zaitut kantatu Entzuleo goizeko 11 eta 3 minutu ditugu, haize arroxe agurtu berri dugu. Momentu batean, bai hau gustora egingo dugun zerbait da, ze momentu honetan ari gara ikusten eta murgilduko gara ahotsenean, gaur Arribitxiren kontzertua izango da, eguneko lehena, eta hortxe dauzkagu gurekin bigarren kafean izan genituen lagunak, ba gaur euren kontzertua eskaintzeko prest. Aipatu dugu lehen ere, musika proposamen luze eta interesgarria zegoela gaur plateruenan egun guztian zehar, baina tira, gogorarazi behar dizugu gaur Durangoko azokak ezoiko geldialdi bat ere egingo duela, goizean aritu gara antolakuntzako eta komunikazioko kidekin ere hizketan, erronka bat dela, 250 gora ongi etorriak menari garen zuten, plateruenatik Durangoko azokaren Arribitxiko kidekin aurkezpen unea, joango gara segituan, bertara zertxo baite entzuna izatera. Baina ipatzen nuen 250 estandetik gora gelditu behar direla, informazio hori mundu guztiari helarazten saiatzen hasteak daramatzatela, koordinatzaileekin, estanen arduradunekin harremanetan, baina tira, beti ez dela erresa eta horrelako jendetza dagoenean are gutxiago, baina geldialdi bat dagoela gaur iragarrita barkatu, hain zuzen ere Palestinako genozidioarekin edo genozidioaren aurkako aldarri gisa erabiline delako kultur sorkuntza eta Durangoko azoka, eta tira, hor ere antolatu da, ordu bietatik aurrerako egitarautxo bat, nun poesiak pixu garrantzitsu hartuko duen, Goiuri bai Euskal Herriko poesiak eta baita Palestinakoak berak ere. Bai, ordu biterdietara gelditu egingo dute azoka, agerraldia egiteko, Iñigok esan bezala, Israelgo estatua Palestinan egiten ari den genozidioaren aurka gu goizean iritsi garenean ona ikusi dugu nola antolatzaileak ari ziren paperak banatzen eta komentatu zuen ez, Beñat Gaztelurrutia azokaren koordinatzaileak hori zela helburuetako bat, irudi bat banatuko zutela, langile eta artisten artean une oro mai gainean egon dadinez, eta ikusi ditugu gaur goizean langileak papertxoak banatzen abixatuz edo jendea behintzat jakinaren gainean egoteko ordu bietatik ordu biterdietara gelditu egingo dela azoka eta agerraldia egingo dela Palestinan Israel egiten ari den genozidioaren aurka. Kabitzen dira zuen egieta Eta kantua bentzuteko aukerare izango duzuen, nola zaintzen den irrifarra, Janire Arantzabe eta biok prestatu dugu, Goxo eta Mimoz gitarra eta piano formatuan, eta horrek esan nahi du Goiuri Julen gaur saioa bukatutan nik nahiko azkaralde egingo duela, soinu frogetan hasi behar dugulako, baina tira, ondorengo lanak egingo ditu, gaur ordubiak eta 20 minutu inguru horretan, nolabait ekitaldiari itxiera, kantu honekin emango diogu eta ia esan, ilusioaren ematen dit. Baimena duzu Iñigo,
zaintzen da irrifarra. Hor kanpoan dena gerra bada. Itxaso bat zeharkatzen Gabilenak ez du zure aurka ezer
bizi osoaren erdian. Aurreko leioan edo atzeko atarian. Barkatu noizbait ahaztu badu gure egia. Amazu zaitu eguneroko miratian. Ezan da zerua ukitzeko garaia. Bimuxu ematea falta da. Ezan da zerua ukitzeko garaia. Bimuxu ematea falta da. Bizitzan zer Ba, hementxe jarraitzen dugu, goizeko 11 eta 14 minutu diren honetan, laster elkarrizketa gehiago ere izango ditugu bigarren kafean. Ba, gizu zein ikusten ari naizen? Nor ari zara Aiora ikusten? Mujika gure kolaboratzailea ikusten ari naiz, oraintxe bertan. Eta badarama motxila bat, badarama poltsa bat, eta badarama liburu bat eskuetan. Uste dut, egin beharko digula Tolosara bueltatzen garenean, gure estudiotik horrela bere erosketen zerrenda, ez? Gauza asko dituela eskuetan iruditu zait, eta esan behar diogu. Aiora, mesedez, bueltatzen garenean gure ohiko estudiotara, eta bueltatzen denean bere sekzioarekin kontatzeko zer erosi duen azoka honetan, ze hori ere oso interesgarri izaten da. Ikustea, bakoitzaren gustuak eta nolakoak diren. Bai. Hori izaten da termometro nago, Juri, horretarako ikusteko bakoitzari ze gustatzen zaion, zer ez zaion gustatzen. Claro, zure nortasunaren arabera. Bueno, zuri buruz asko esaten du zer erosten duzun Bai, Durangoko azokan. Bai. Ze zu etor zaitezke eta erosi zetaken viniloa eta horrek, bueno, zerbait esaten du zutaz, eta etor zaitezke Guari gara hemen, guri ere gainera guretzat gustokoak diren liburu eta diskoetaz hitz egiten, baina badaude Bizkaiko Aldundiaren lerarkus maila, eta bertan hor liburu mardul batzuk eta egoten dira, eta izo hori ere intereseko izango da norbaitentzat. Norbaitek irakurtzen dute ditu? Ez dakit irakurtzen dituen norbaitek, baina hementxe egoten dira urtero, eta hementxe daude, izo. Gure konstantea Durangoko azokan, Bizkaiko Foru Aldundiko liburuak. Bueno, Juri, hurrengo gonbidatu ere hurbildu zaigu, eta bagenuen, den esaten hasita entrevista egiteko gogoa, ze liburua baizuk eta bainik irakurri dugu, eta gustatu zaigu, sorpresaz ere harrapatu gaituela esan behar dugu, ze, bueno, novela beltzaren itsasoan Jon Arretxe badaki, ondo asko nabigatzen, eta horrek ez gaitu, zustean harrapatu, baina Tureri atxeden amandi oraingoan, eta beste protagonista testu inguru eta kokagune batzuk hartu ditu txerriak eta loreak lana ontzeko. Arbizuko Estebete lantegi bateko lapurretatik abiatuko da irakurlea, eta abiadura bizian jarraituko du, gertaerak eta odolputzuak batean eta bestean topatuz. Egun hauetan irakurleekin hizketan ere ikusi dugu Jon Arretxe, eta jasotzen ari den iritzien inguruan ere galdetuko diogu. Jon Arretxe, egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Alpa, egunon. Zer moduz doaz? Oso pozik. Oso pozik. Nimen zoriontzuanaz. Zer polita. Liburu irakurri dugu, bai Julenek eta baitanik, eta sentsazioa eduki dugu Jon Arretxek nahi duena eta gehiago egin du. Hala sentitzen duzu zuk ere? Bai, benetan ez. Oin arte, bakizu, Turerekin ez da izen bat urte pasatu, gero, 11 novela dira, azken 11 urtea horretan eman ditut, ez? Eta hau izan da, korseba kentzia bezala, pum, bapaten, nahi datzi, altetzen du sinistu. Claro, Ture nadia lehenengo pertsonan, bere unibertsoaren barruan, marginalidade mundua, ni, narratzaia, lehenengo pertsonan, ni, Ture, naz, eta orain hau izan da, diverti naz asko novela hori idazten. Gu irakurtzen ere,
asko divertitu gara gu, ze badauka horrela, ezakit, eduki dugu sentsazioa, eske, eta hau ere bai, eta hau ere bai, baina hau, eta ikuspuntu, eta bai, baditu horrela, ezakit, jostagarria den liburu baten zantzuak, ez? Eta, haizu, etorri zara Durangora, esan dugu, Tureri atsedena eman da, liburu berri honekin. Kezkatzen zaitu, irakurleak haian espero duela beste zerbait, eta topatzen duela, espero ez zuena, eta disonantzia horrek kezkatzen zaitu? Gertau liteke, urte asko dira. Tureren unibertsuan da kritika sozial, salaketa handiko novela, beti marginaliadean, beti pertsonaia etorkin pobreak, kaleko prostituta gaixoenak, etxe bakoak, ez dakiz zer, nik abisatzen dut. Hau da guztiz desberdina. Eta oso argi geratzeko guztiz desberdina dela, portadan dagoen argazkia euskal txistorra. Eta beti esateko, eta hemen gaizkilek guztiak dira euskaldun autoktonokako txarteko horiek, sortzia bezen euskaldunekoak, eta oso argi izten do, batzuk ez dienteroko hartuko dute Turerena dalakoan, eta ze arraio da, ez da? Baina, ze arraio horretan oso gustore bilinaz. Eta ordu nik uste dut, irakurlea divertidu ingo dirala, da holako lehioa zabaldu pizka baten, eta inoiz baino beharrezkoa da, salaketa soziala. Aspaldi honetan, eskuin muturra bilen bezala, eta Tureren nobelak oso beharrezkoa dira, baina nik behar nuen holako atzen landitxo bat, eta hori egin dut, eta oso gustora geratu naz, zerriak eta loreak nobelatxonekin. Jon, esan duzu Tureri atsedena eman diozula, hainbat urteren ondoren. Novela honetan badaude, abia puntu modura edo esanen genezake, zu bizitzen egontzaren zure bizileku izan diren hiru lekuak, Basauri, Gasteiz eta Arbizu agertzen dira. Ez dakit hori izan zen, lehenengo premisa esan edut, hori zenukan garbi, zure hiru bizilekuak uztartu nahi zenitula eta gero hortik sortu da historioa? Buruan erabilen asunto hori ez, egin nahi nauko orako zerbait, orako hiru plano, hiru herri, nik kontrolatzen ditudan. Ni beti seguru sentitu behar dut, idazten dudanean, ezagutzen dugala terren hori, ez dakizu. Turegaz ibinar, San Francisco, edo beste hiri handi batzuetako auzo baztertu, baina ezagutzen dituenak han egonaz idazten, eta orduan honin honetan esanean, bai, venga, Basaurin kokatu novelaren bat, baina igual gutxiegi ni hangoa izateko, ez da, eta orduan zor txiki hori ere baneukan buruan Arbizun bizina, eta baneukan gogoa sakan aldera eramateko tramaren bat. Eta gero novelaren abia puntua behar nuen, abia puntu potente bat enukan oso argi, eta idazle kanariar lagun batek, emon ustan ideia, bitxia da, ni Arbizu bizinaz, txistorra artean iaia. Eta arek esan behar esan, Jon, zaitek ez duzu abiatzen novela zu txistorren herrian bizi bazara, lapurreta bat, fabrika baten, txistor fabrika baten, eta esan, zeide jauna, Carmen Nieto da idazle lagun hori, eta abia punturi hartuta, tiroi batez atarazain novela. Azkenean askotan gertatzen da ez, biztan edo eskura edo hain evidentzian daukazuna ikustea galarazten izuak ohikotasun edo egunerokotasun horrek berak. Eta gero pertsonaiak eraikitzea, uste dut baita ere, ariketa interesgarria izan dela, ze badago novelaren zentroa edo den zurineren pertsonaia hori. Bai, karo, nik zerbait originala nahi nuen, beti bezala, ez? Idazleok harritu behar dugu irakurlean, naiz eta oso zaila izan, iaia esenizko izan, novela beltzaren barruan, dena dago idatzita, baina hala eta guzti saiatu behar duzu, zerbait originala, eta niri bururatu zitzaidan, emakume bat, Down sindromea daukana, baina Down sindrome horren barruan badagoz, nahiko dokumentatuna horretaz, ni baino askoz gehiago dakien jentearekin, mosaizismoa esaten zaion mota bat, Down mota bat, jente hori da azkarragoa, esan edo koefiziente aldetik eta Down arrunta baino, eta baloko personajea sortuko dut. Aber ze gertaitzen da, barrio da esperimentu modukoa, Turegaz esperimentu izan zen. Etorkin ilegala, funtzionatzen dauen, jenteari gustatzen zaion, gustatzen ez bazaio, zertarako jarritu ez. Ture oso ondo funtzionaban eta jarritu eta 11 novela. Zurine honekin, bastakit, baliteke. Luzatzea eta beste saga bat astea, baliteke. Horrengoz lehenengo idatzi dut. Eta egia da, behin historia irakurtzen hasten zarenean, abiadura
azeleragailuari sakatu eta sakatu zoazela, eroso erritmo horretan idazten eroso sentitzen zara? Oso, genero honetan nik uste dut hori ezinbestekoa dala. Novela baltza, genero baltza, harrapatu behar duzu irakurlea eta beharra sentitu desala jarretzeko, ze irakurlea aspertzen bada edo eskonetatzen bada edo olako berakada luze giren bat badago, nik uste dut beste genero batzutan behar bada igual, ez da, baina beltzean nik uste dut online izan behar dela. Badago novela beltz oso luzeak ere eta horri alde batzu soberan dauzkatenak sensazio hori moten da ben, nire obsesio bada olakurik ez egotea nire noveletan. Eta novelan ture sartzeko tentaziorik izan duzu unoren batean tureri lekoa ikusi diozu? Ez, hori honetan ez, utzi ture. Tirazuk esan duzu, jarraipena izan dezakeela, Zurineren saga bat torri liteke? Bai, nik uste dut pertsonaia oso interesgarria dela. Eta nik dakidala, inork ez dago idatzi olako protagonista batekin, protagonista nagusi bezala olako nobelarik. Orduan, zu behitu. Oin harrera ikusi nahi dut, beti jartzen nire e-maila hor solapan, iritzi jasotzeko. Novela oso berria da, oraindik ez daki. Irakurri dutena, editorea, zero irakurleak, eta horre oso, esan duzti oso ondo dago, ez da izan, baina, itzon behar saber pizka bat, ez? Eta ja, jente asko irakurtzen dagoenean, abezelako feedbacka jasotzen dudan. Ikusi zaitugu egun hauetan, jendearekin hizketan, hor ere ingo estanean, zesan dizu jendeak, oraingoz? Harritzen da, eta ez da ture, ez da? Ture pizkat adiktiboa da, eta jente asko dago engantzauta, droga baten moduko, ez da bat, beste bat, gehiago nahi du, eta hori txistorrori ikusi eta zerra jote da hau, eta jente pizkat harrituta, baina oso harrera hona eukitzen ari da novela. Zuzeu esan duzu, azala bera ere oso iradokitzailea dela, oso indartsua da, azala, nondik nola josi zenuten azal hori? Jentea jakiteko da urkatzeko soka baten itxura daukan txistorra. Ez da inteligentzia artifiziala. Hori Cristina Fernández ilustratzaileak egin dugu, egin didaten azalik onena segurenik, nire bizitzan. Eta benetako txistorra da, Patxi Goikoetxea Arbizu txistorra fabrikaren jabeak, berak egin ustan. Esan niozu, ilustratzailea behar da, txistor luze bat, biguna, malgua, nebe, egingo diazu bat mesedez, venga, zenba metrokoa nahi duzu. Metro bat eta erdi, 2 metro, etorri bihar. Jo nintzen, urrengunean, 5 metroko txistor bat, berezia, egin zuen, ze lotza. Gaina, zenba da, zebez, gaina, oparitu, portatu da, lagundu dokumentatzen, kriston izan da, atzi. Baduzu bildurrik, Jon, liburu honen ostean Arbizu norbaitek, asarretu ez, baina ez dakit, kargu hartuko dizunaren beldurrik baduzu? Beti, ze, baimena eskatu dut, esan dut, hemen agertzen diren txistorgiak, ez arazu, evidentemente ez da, alguazila ere agertzen da, baimena eskatu nion, zu izena ipiniko diot, ez neure izena, eta... Oin, Arbizun egin duen aurkezpera, Kristona txistorrako pari liburu erostetza. Patxik eta dendaria Ernestok ere, hola, bega, guk antolatuko dugu, eta hori, orain, Kristona arrera auki dauk, irakurrita gero bat edaki. Igual txistor salmenta disparatuko da, txistor salmenta ondoratuko da, nik ez daki, ikusiko dugu. Kaso, gaur egun modan dauden txistorraren interpretazio gune egitakoren bat montatzen. Interpretazio gune, oso ona. Modan dago, horrelako hitzak erabiltzea. Jon Arretxe, eskerrik asko bisita azkarra hau egiteagatik bigarren kafera, badakigu, lanpetuta zabiltzala estanean, bideona izan dezala liburu berriak, Zurinek ere bizitza luzea izan dezala, ze hori uste dut gu bezalako zure novelaren zale garenok eskertuko dugula. Eskerrik asko, eta ondo joan daitezela egun hauek. Eskerrik asko zuegi, tartetxo egiteaitik. Ondo izan. Venga, gero arte. Hortxe, Jon Arretxe agurtuta, 11:26 minutu dira, eta akasoko juri izan liteke unea, Inigo Asensioren gana leheneko aldiz gerturatzeko, badaki gorre estan artean eta bilela. Inigo Asensio, egunon, non zabiltza? Egunon, hementxen abile, justu. Lamakoren erdigunean esango dugu, jendea badabil, baina espazio ere badaukagu ikus dezakezuen ez. Nik, ñabardura akarrik egin nahi dut, txistorraren interpretazio zentrua sortuko balitz, Julen, badakit arduragonen entrevista nor gauzatuko luken bigarren kafean. Ez da bat horren zalantzarik, badakit zuri egokituko litzaizukela, nolabait zuri izena daraman entrevista bat delako. Inigo gauzatxo bat, saturazio puntu bat desentearekin sartzen ari zaigu zure audio seinalea,
ea momentu batean mikrofon hori berrabiarazita edo beste probatxo bat egingo dugu eta minutu batean itzuliko gara zuregana, ondo iruditzen bazaizu. Hortxe, berehala izango gara Inigo Asensiorekin, berehala Ane Barrenetxea, Sua taldeko kidea ere gurean izango da, eta Goiuri hemengoitik egiguzu, azokaren oraintxeko argazkia. Bale, hasiko naiz kontatzen. Bat, hiru, lau, eunda hiru, berreunda megin... Ezin dizuet esan zenbat jende dagoen hemen, baino lehen esan dut 11 eta 8 zirenean lasai xamar, jendea bat zebilela, baino oinez ibiltzeko eta errax eta lasai zebilela giroa, orain ja ez, etorri da, iritsi da jendea, etorri dira, eta pixka bat bete zaigu landako gunea, ala behar du, gustatzen zaigu beteta dagoenean, kontsumitzaileak hementxe daudenean, erosleak hemen daudenean, baina bai, lepo eguzkia ere sartu itenak egiten ari da, eta hau beteta baldin badago, ez dut pentsatu nahi nola dagoen Goierriko talogileen postuaren ilara. Ze hori ere izaten da urtero Durangoko azokan gertatzen den, periferian gauza asko gertatzen dira, landakoretik kanpo gauza asko gertatzen dira, horietako bat izaten da talo postuak egoten direla, eta talo postu horietan ilarak egoten direla. Saiatzen gara urtero taloa jaten, oraindik ez dugu lortu, igandea da, ostegunean iritsi ginen, uste dut gaur edo bihar lortuko dugula, eta aukera izango dugula taloa dastatzeko, ze hori ere izaten da, esan bezala, Durangoko azokaren ekosisteman gertatzen den gauza horietako bat. Jatetxe Txinatarrera joan ginen, urtero ere egiten diogu bisita. Joan ginen jatetxe, Galiziako Botafumiro jatetxera hori ere urteroko bisita izaten da, eta gaur joango gara Iruko sushia jatera, hori ere izaten delako guretzat azokako hitzordu. Martxa honetan Goiuri Nazio Batuen afarietako enbaxadore izendatuko gaituzte, horrela jarraitzen baldin badugu. Beste saiakera bat egingo dugu, Inigo Asensiok ez dakit entzuten gaituen. Inigo, aurrera? Bai, ez dakit entzuleok eta lankideok hobeto entzuten gaituzen orain. Askoz hobeto. Dira, Julen, esaten ari nintzen, Arbizuko txistorraren edo Euskal txistorraren interpretazio zentru hori egingo balitz, badakidala notizia hori nor kubrituko luken, zure izen abizenak daramatzala dagoeneko, egoen pixkanaka mugitzen saiatuko gara, eta badozkagu hainbat eta hainbat ez esaterako, men gure ondoan Inigo Etxezarreta, ETS-ko abeslaria, sinatu ilara nagusienetakoak berak izan ditu azken egunetan, eta gaur ere lakusiak izaten ari dira, gaztetxoak, familiak, denak, Inigo Etxezarretaren autografo hori eta haren produktuak eskuratzeko borrokan. Geroxeago segatuko gara arekin aritzen, baina pixka bat jarraitzen badugu, hementxe ETS-eren noan Bagadira musikako estandare topa dezakegu. Estandean dagoeneko lagun egiten ari diren jendea. Juli, eta hurbilduko gara euren estanera, Juli, nik galdetu nahi nizun, hemen zuzenean naiz irratian, ea Kilimakiko jende hau benetan jende ona den, edo ondoan egokitu zaizun eta ezinbestean lagunak egin zareten. Bai, bikainak dira, zinez oso gisakoak, jatorak, eta oso konten naiz berekin izaitea hemen estandan. Agus eta Osmel hor beldurtu eta geratu diratzean, zatozte onuntza. Zer uste dut, azokako momentu dantzagarrienetako bat izaten dela megafonietik hasten denean sonatzen ez ere ez da betiko, Agus. Bai, bidaniko hendikan ez dut entzune, Ez, nik bai. Bai, azkenean bakizu, gure musika hortako dantzatzeko eta jendia alaitzeko, eta hemen gaude Junekin ere, oso pertsona jatorra eta kriston diskoatea dula berak ere, eta hemen gaude denok. Zu, Agus, nik enbajada hobek eta entzerrona hobek egiteko zaletasuna badaukat, denbora dara magu bigarren katzean entrevista akustiko bat lotzeko Kilimakikin, Ia da, gogondaka. Bai, behar bada igual urrengo urterako lotuko dugu, Agian kubatar bat behar dugu erdian fundamentua egiteko. Osmel, zuk egingo duzu fundamentua entrevista akustiko hori egin dezagun bigarren katzean. Bai. Bukan off-bear piano zahar bat daukagu, poloniarra, afinatuko dizugu. Vale, piano no tengo, pero tenemos una guitarra aquí que podemos funcionar perfectamente también. Behaile badute piano bat, entrevistarako. Bai, gu jarriko dizugu pianoa. Kontentuko benean, benetan, Badakit animatuko zaretela, insistituko dugu horretan. Zemuz doa azoka, Agus, oso ondo, egia esan oso gustora etorri da hurbildu da jendea, eta, lehenguan ondu ginen ume askorekin, ere onduziala gurekin hemen rato bat pasatzen, eta oso gustora. Azkenean ez hau dituzu artista berriak, proposamen berriak, eta azkenean hori da politena, azokan. Ezagutzea beste jendea, beste proiektuak,
oaintxe gaude Julirekin, bere lehenengo diskoa dela, eta pixka konpartitzen, eta hortako gaude hemen, azkenean gure artean laguntzeko eta ezagutzeko. Gozatu asko egunotan, Juli, ez zaiten gehiagi ziatu, kilimak tarrak dira, pixkatola, peligrosoak. Ondo ibiliko adria. Bueno, Julen Goiuri, hementxe aipatu bezala, estan baten pean kokatzen diren artisten arteko harremanak, Juli eta Kilimak, hemen ikusten ari gara gure estandetik pasa berri diren, Ize Arroxako lagunak, beren euren Magala diskoarekin. Politxen nazau ere euren mertxana izango da, ezta? Tote baje ederraskoa daukate, eta hemen ere topa ditzake entzuleak, eta pixkanaka, aurrera joango gara, eta jarraituko dugu ikusten hemendik zer dagoen. Segia esan, denetarik eta nik egun hauetan hainbeste lan izan dugu, hainbeste zeregin izan ditugu, ez du da laukerarik izan dena aztertzeko. Ondo baderitzozue, utziko zaituztet, gonbidatu luxuezko bat ere baduzuelako estandean, eta minutu batzutan jarraituko dugu kontatzen eta aztertzen zerari den gertatzen hemendik landako gunean. Oso ondo inigo guk aurrera jarraituko dugu, Sua taldekoan Barrenetxea ere zai daukagulako eta ez digulako, denbora gehiegi ere lapurtu nahi, une batetik bestera izango dugu entrevista hori. Eta inor ez dagoan, sua piztu da, sua piztu egin da, eta begiratzen denak, hori. Mundua sutan da, eta inor ez dagoan. 3 urtetik behineko hitzorduari utzik egin gabe jarraitzen du Sua taldeak 2019ko ordu beltzak eta 2022ko gorde genituen beldurrak lanen ondotik 2025. Urte honetan bide ilunek argitzen zuten dena lanarekin iritsi dira Durangoko azokara. Ilunetik adina du soinu landutik disko honek soinu gordin eta indartsuak bezalaxe, leunak eta garbiagoak ere topa ditzakeko, baina guztiak ere landuak. Ondoa jotzea 3. disko bat ateratzea ote den ere galdetuko diegu beste hainbat gauzaren artean, eta balkoi honetara ja dorbilduta esan bezala Sua taldeko Ane Barrenetxea. Ane, egunon eta ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Zer moduz gara? Oso ondo, kriston giroa da, eta azkenean beti abenduen ekitaligetara etortea eta egun berezi hauek disfruten berdirez. Ane, elkarrizketa guztiak hasi aurretik ari gara, konbidatu guzti bi galdera egiten eta galdera horiek Goiurik egingo dizkizu. Barkatu gaitu enbeko Juri. Arazoren badugu zure. Bai? Orain bai. Orain bai. Lehenengo galdera da, ea, zein den Durangoko azokarekiko daukazun lehenengo oroitzapena? Aspaldi, baina, klaro, ni txikian nintzenean, ezta? Eta gogoratzen az igual amak esan da, venga, aukeratu nahi dozuna. Orduen, klaro, hainbeste aukeren artean zaila zan, baina bai txikitan. Bai. Eta bigarren galdera da, ea, noizbait ligatu duzun Durangoko azokan? Ba ez. Ez? Ez. Bueno, aitortu behar dizugu, gonbidatu gehienek ezezkoa esan digutela. Arkaitzkanok izan ezik, esan digula urtero ligatzen duela. Ostras, Orduan, sorte dune. Bai, batazbesteko nahiko txukuna daramagu, batzuek inoiz ez eta beste batzuk urtero, bueno, nahiko ondo, beraz, zuk ez duzu inoiz ligatu. Ez, egia esan naiz, eta horren inguruen, bai nik uste dut, emakumeak eta gizonezkoak desberdin igual bizitzen dugula, ezta? Ez dakit, gure kasuen janirek eta nik uste dut, emakume izateagatik, errespetu gehiago dekogula, jentea, ez dakit, ez da hurbiltzen. Baliteke. Bueno, han esan dugu, 3. lanarekin, 3 urtez behineko hitzordura utzik egin gabe. Sua, 3. diskoa, zer moduz, lehenengo egun hauetako harrera? Oso ondo, bai oso pozik, jentea hurbildu da, eta bai diskoak eta viniloak saldu doguz, eta danak, ze disko ona, gustatu jaku, entzun dugune, eta hori feedbacka eukitea, gutzako, bai, jazta, oso ondo. Jendearen iritziak gauza bat izaten da, horrek asko betetzen du sortzailea noski, batez ere positiboak direnean, positiboak edo zintzoak direnean uste dut, zuek taldekideak zer moduz gustora geratu zarete egin duzuen lanarekin? Ba behitu, 3 disko atara doguz eta nik uste dut oingoan izan dela gustoran edo gustoen gelditu garana. Bai, akorretan az janire gazeukin dago konbertsazio bat eta esan zosten jo behitu negarrik dut, postasunegaz egin dugu lanagaitzik. Así que, bai, gu oso posik eta harro egin dugun lanagaitik. Nolako izan da, prozesua? Harro egoteko prozesu, harro gelditu aldimaz zarete, pentsatzen dut, prozesua, luzea, gogorra, une batzutan akosan... Claro, azkenan disko batetik bestera, kasu honetan luzetxu izen da denporaldie, baina behar izena egon dalako, bai. Gu ez gara holan
benga ba, egin behar dugu ja, beste bat, ez. Osea, gauzak bere sortu iten direz, beran denporea behar deu, eta gu bere ez gara musikara dedikatzen soilik. Orduan horre bakoitzaren taiminak errespetatu behar direz. Orduen, komposizio momentu egia esan dugunean, benga, hasi behar gara konposatzen, presio barik ikutu bat bai, baina bai pasadaskuna izan da abesti batzukaz sortzen hasi garanean, igual abestiaren osotasunek ez dozkula konbentzei du. Orden itzio gopuro eta aparkata. Eta igual tarteren baten, emetik hau, bestetik bestea, ez dakiz zer, eta momentu batzutan koste izen jaku, baina gero beste abesti batzukaz, oso azkar. Orduen danatarik bizi zen dugu. Eta erraza izan da, diskorako hautaketa egitea, esan nahi dut, kantuak geratu dira kanpoan, nola izan da hori? Kasu honetan, dinotzuten abesti batzuk igual, Frankensteinen moduen hartzen oso zela satitxo batzuk, batzuk gelditu dira hor, baina ez, danak mantentzen dira, holan, bai. Esan dugu hasieran, zuaren ezaugarrietakoa badela soinu ilun hori, baina ni iluna bezain landua iruditu zaite diskonetako soinua. Kontundentzia dagoenean ere landua da eta soinu garbia dagoenean ere landua da. Trataera berezia, arreta berezia jarri duzu oraingoan aurrekoetan baino gehiago akaso soinu lanketa horretan? Baitu, kasu honetan Jon Badiolagaz egon gara lanean, berak ekoizpena nasketa eta masterizazioa indeu, eta azkenean ekoizpelan hori bere nabaritzen da, ez dakit berak beste ikuspuntu bat emondotzo abestieri, gure ideiak beti momentu guztietan errespetatu deuz, eta gure oinarri egonda berak beste kutsu bete mondotzo abestieri, eta kasu honetan aberasgarritasune nabaritu alda. Askotan esaten da ez, talde batek ekoizle batekin lan egiteko autua edo erabaki hartzen duenean, konfiantza behar duela ekoizleak taldearekin, taldeak ekoizlearekin, nolakoa izan da, Jon Badiolarekin lan egitea? Bezke Jon supermajoa da, langilea eta dinotzutena gure ideiak momentu oro errespetatu deuz, orduen guk eukidugu beti azkenengo erabakie, eta oso ondo, oso ondo moldatu gara eta kristolako profesionala da. Letren inguruan, hitzen inguruan, izenburuetan jarrita izaitu iluntasun hori somatzen da, beldurra ere somatzen da, zer abesten dio zuak diskonetan? Azkenean hori, bide ilunek argitzen zuten dena, abesti guztiedekie momentu ilunen bat abia puntu, baina gero interpretazio asko egon aldirez. Azkenean musikak balio hori deko, ez da zuk interpretatzen dozuna eta nik igual desberdin izan daiteke, baina hori, beldurrak bizitza azkenean da gora berak, konstanteak. Orduen horren inguruan hitz egiten dugu. Kasu batzutan, igual, bai da nik bizitako zehozer, eta beste batzutan historio asmatuak. Viniloa ere ekarri duzu, hortxe gure kamera aurrean ikus daiteke. Diseinua ere, arreta deitzen duen horietakoan, landua hori ere. Bai, Simon Agirrek egin dozku diseinua, oso pozik gauz. Egie da nik galdera bat inbardotzuetela, ia zuek lehengo holan begibizta zer ikusten duzuen gehien bat edo zertan fijatzen zarien. Fokoa segun noni mini desberdin interpretatzen da. Nik egia da, zu galdera egiterako begira, lehenengoa, egi esango dut, nik ikusten dut lehenengoa, hor zuaitz adarroiek osatzen duten irudi hori dela, eta gero joan zait begia erdiko irudira. Nik lehenengo erdiko irudia, erdiko emakumea, hori ikusi dut eta orain ari zaretela, pixka bat atzera begira jarri eta ikusten ditut adarrekin hor aurpegia dagoela, jolasa dagoela hemen, Bai, hori da, erabaki behar izen gendunean ze kolore izen, nire aukeraketa lehengo aldien izen zan hau ilunagoa, berak euki deien argitxasune. Baina kasu honetan, jolastu gendu nolan, bebai, aurpegi hori beraren bakoitzaren ideia, espektatibak, beldurrak, azkenean askotan gure burue odeitu egiten duelako, adierazteko. Deigarria da, eta benetan polita geratu zaizue, beraz, Bai, eta ze interesgarria, viniloa ekarri duzula, nola ikusten ari garelako eraldaketa bat gertatzen ari da Durangoko azokan duela urte batzuk diskoak ekartzen zituen jendeak, eta diskoak eta ausartzen ziren batzuk edo agian pixka bat nostalgikoagoak zirenak, nik diskoaren ez dakizen bat ale vinilo formatuan egin ditut eta ona ekarri ditut, baina furronetara doaz berriro, bi saldu ditut eta kito, eta orain aldiz
vinilo formatua berriro ere ari da, puri-purian dago, modan dago, eta ikusten dugu, erakusmai askotan berrikuntza vinilo formatuan datorrela. Zuk ere argi ikusi zenuten hasieratik viniloa egin nahi zenutela? Bai, zeganera lehengo viniloa da iten duguna eta gogo asko genituen. Guretzako azkenean musika asko gozatzen dugu, orduen vinilo bat jartzea, entzutea, beran prozesu edeko. Orduen guretzako berezia esan eta gure gendun, bai. Hane, disko berezia esan duzu, diseinu aldetik eta ondo landuta, viniloan atera duzuen lehenengoa, eta uste dut ilusio berezi egin dizuen kolaborazio bat egiteko aukera ere izan duzuela, The Baboon Show taldeko Cecilia Bostrumekin. Bai. Eske, entzuten dugun bakotzen, ostras, zelako suerte euki dugun, eta hemen dago, ezta? Bai, eurekaz aukera euki gendu bai Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo kontzertu batzuk emoteko, gero Alemanian egin zeurien bira batera gonbidatu ziguten, orduen akordetan ditzen zirela 5 egun eta 6 kontzertu, osea, dobletea azkenen egunean, eta horrek egin zozkun, apur bat, binkulo bat edo sortzea, eta guretzako erreferentzia talde bat da, eta animatu egin ginen rollercoastera bestean berari proposatzea parte hartzeko. Horrelakoetan proposamen bat egiten denean, ez dakit lehendik konfiantza baldin badago kaso pentsatuko duzu, edo espero duzu baiezkoa jasotzea, kaso honetan ziurtzen duten baiet izango zizuela, batuko zela? Bai, ganera, ofizinakoak bai eurena eta gurea ezagutzen ziren, orduen genekien aukerak egongo zirela, azike bai. Hane, diskoa atera duzue, kalean da, jendearekin hizketan ari zarete, pentsatzen dut, urrengo pausoa izango dela diskoa zuzenean aurkeztea, ze plan dituzuak, hemendik aurrera? Barikuen egon ginen Durango, baina kalean jo gendun kontzertu baten, eta urrengo kontzertua izango da Badaban abenduak 19, Marte Lasarterekin batera, eta gero ja urtarriletik aurrera areto desberdinetan, Euskal Herriko txoko desberdinetan, eta gogotzu. Ostiraleko gara, zen moduz joan zen, azkenean hori bada oso gordina, oso gertukoa, zen moduz joan zen? Oso ondo, ganera arduratuta egon ginen, ze pentsa gendun euri egiten mazeuen, igual kantzelan zala. Orduen, esan da, aurten, kristone guraldi egiten dau, epeltasuna nabaritzen da, eta feedbacka bere oso nahi zen zan. Eta kaleko azkenean hurbiltasun hori dau. Gogorra zentzuan badakizula azkenean zer espero dozun soinu aldetik dauzen baldintza kontutan hartuta, baina oso ondo, oso gustora gelditu ginen. Hane, bukatzeko, irakurri dizugu, disko baten aurkezpenen egiteko akaso ez da galderarik egokiena, baina nolabait ere irakurri dizuegu ziklo baten itxiera edo suposatzen duela disko honek, ze zentzutan izten da zikloa? Azkenean, disko honen izena edo izenburua etorri zaztenean nahiko argi esan zoztien, ostras, ze izen luzea, eta baina ikusi neuen, ordu beltzak, gorde genituen beldurrak, venga, bidei honek argitzen zuten dena, iluntasuneak bebai, ez da hor bizitza dekon gora beren artean, pasagara fase askotatik, eta orain argi brintza dago. Bueno, etorkizunari begira, argitxulo bat bentsat ikusten da zuaren etorkizun horretan, lehen da bizi, 3. lan honetaz gozatu, batez ere hementxe Balaunkaren estanean egongo zarete, egunero egongo zarete zuek taldekideak? Bai, egunero gauz pare bat ordu, 22. estanean Balaukan, eta oraintxe bertan daude taldekideak, eta biharrere egongo gara 12:30-etatik ordu 2:30 arte. Esan da geratzen da, entzuleek Durangotik bisita bat egin nahi badizuete, gustora hartuko dituzue. Hane, Barrenetxea, eskerrik asko, bigarren kafera hurbiltzeagatik, eta bideo ona izan dezala, disko berria. Eskerrik asko. Ondo izan. Juri, goizeko 11:47 minutu, horrek esan nahi du, pixkanaka ari garela, gaurko saioaren amaierara ere hurbiltzen. Bai, azkar batean pasada. Bai, zer iruditzen zaizu? Inigo Asensio non dabilen
Jakineko nuke, jakineko genuke. Ez dut ikusten hemendik. Ez, hemendik ikustea, nik uste dut oso gertuan beharko luke egon, ikusiko bagenu. Inigo, non zabiltza, konta iguzu? Ba, esango nuke zuen antipodetan nabilela. Hain zuzen ere musikaren plazaren mugan, hortxe zetaken ertzean. Egia da Peio Repara zaurten ez dela etorri eta ez dela etorriko edo hori esan du. Sinisten duzu? Ikusiko dugu sorpresari badagoen. Bueno, egia esan, 175ean gabiltza dagoeneko ez, 3-4 egun eta oraindik ez da gertu, baina kaso bihar ez uste emango du. Momentu zilararik ez dago bertan bestelakoek sortu dituzte hilarak, lehen aipatu dugu Inigo Etxezarreta, ETS-ko abeslaria, edota hemen Bizkarrean daukagun Suneren postua bera, baina aruntza joan aurretik, hementxe daukagu Sara Zurza, eta oraintxe esan dit, zer galdetuko didazu? Ez dakit, baina egin badaki zer galdetuko, eta da nola egiten den goizeko 6ak arte parranda egin, eta goiz estandera iritsi eta horpegi hona eukitzeko. Zerria, barkatu. Bia, bani konstiente nintzen gaur ireki behar nula. Orduan ja gauan amaieran ura daten hasi nintzen. Eta hoi da sekretua. Ura dan. Izu, ja, nire erantzabe esan ez zinen diskoak ere mendira, anima soulenak, inoretzaizu etorri horrelego egitera. Ez, gainea hori, Ez, gaur etzait etorri inor, baino ez gehagun osago. Gurasoak bai etorri dira hemen babes pixkat ematera. Gurasoak noski, beti, bai. Gaur etorri diaguna pasatzea, eta zerbait bai erosi dute, neria ez, baino esan ez zinen disko batzera manute orduan. Zure oporite egin zenien, ez da? Eska, nire amaten badiet, bauzkate ja, gauzko. Irilunen umeak vinilo eder hori, kamisetak ere ezin ederragoak, denetarik hemen. Kamisetekin taila arazo bat izan dugu. A ber, bueno, bai, izan dugu taila arazoa, gortu delako, eta taila bakarra gelditzen zaitu. Jendea galdetzen du kamiseten tailengatik eta ez dago zer eskaini, baina tira. Sara Zurza hementxe utziko dugu, segi salmentetan eta segi aurpegi onarekin. Ilargiren postua hemen da, ilargi ez dago, gaur kontzertua duelako eta justu bere trasteak eta instrumentuak usteko momentua ere heldu delako, hori izaten dira eta produkzio horriak, eta hori betetzen ari da, baina hemen Doluz Min eta telebista pantaila zoragarri honetan jendeak ikus dezakearen bideoklipa, entzungailu entzuten du musikak haren diskoa, eta gaur ezpada bihar ere arekin egoteko aukera izango dugu. Bigarren kafean izan genuen elkarrizketa akustikoan, eta hementxe da haren nezeser sortarekin, bere diskoarekin, jertxe ederraskoekin, hemen denetari daukagu, Maider, zemuzari da joaten azoka? Ez dakit zure lehenengo Durangoko azoka den, edo lehenago egon azara, ez da? Bai, hori da, nire bigarren aldia da hemen, eta bigarren eska aurten. Zenolako sentsazioa, zenolako giroari zara bizitzen hemen jendearen gana? Biziki pozik, beti zuahemanak sortzen dira publikoekin eta egarria. Eta momentu biziki goxoak pasatzen ditugu. Aizu, jarraitu hemen saltzen, gaur ere eguna nahiko majo joaten ari da. Jendea tamainan, erotu gabe, arnaz estuan ibili gabe, baina jendea badabil. Bai, eta ez da gelditzen, jendea etortzen da, eta hori da gure aberastasuna ere, Euskal Herriko aberastasuna ere ustez. Gozatu Durangoko azokari geratzen zaiona. Mire esker, Bueno, aurrera jarraitzen badugu, esaterako balaunkako estanean hemen Sune dabil argazkiak atera, eta balaunkako kideak bien bitartean diskoak saltzen, hori ere egin behar da? Bai, noski diskoak, kamisetak eta denetarik. Artistak egoten dira euren lanetara, eta pixka bat kobertura eman bat zaie. Bai, noski laguntze, hemen gaude laguntzeko, artistei laguntzeko, ezken pina horretako gaude. Hemen, etzunean hori. Durangoko azuneka daukan gauzaik onena da, fanak edo zaleak egotea bere artistekin. Horretarako gaude. Horretarako daude balaunkako eta beste hainbat enpresetako kideak, artistek euren zalekin egon ahal izateko eta bien bitartean salmentak ez deskuidatzeko, beraz hori ere garrantzitsua da. Eta hementxe jarraituko bagenu eta planoan utziko dizuegu nolabait ikusten, ikusiko duzu hemen ilarra dagoela Suneren disko sinaketarako. Sunek horrela egiten dugu eskuarekin, sartuko gara momentutxo batean, Imanol, ze sinatu dezake bi gauza batera egin ditzakezu? Ez. Montotareaz gara? Gustatzen zait, bakoitzai bere... Zean mindfulness orduan esan. Zemuzari da joaten azoka. Nekean abaritzen asia zara edo oraindik indartzu?
Bueno, ja nago pixkat erdibide horretan, bai, narkatuta nago pixkat, baina, bueno, goiza da oraingoz energiakin kafe hartu dut. Jarek ez dute etenik, jende mordoa egunero menukitzen ari zarena, bueno, horrek ere ematen du, bizipoza eta gozotasuna, ez? Bai, ikustea jendeak entzutu zaitula, egiten ditugu kantak ez, eta polita. Eizu, proiektu berriarekin dagoeneko Durangon egondakoa zara, untzarekin ere bai, esan daiteke, bueno, urte batzuk, Durangoko azoka ezagutzen, sakon ezagutzen hasitakoa zarela, ez? Bai, atxoko guztiak ezagutzen ditut, kaleak, landako barroa, dena. Bada agendan markatu duzun zerbait, kontzerturen bat ikusi nahi duzuna, hitzaldiren bat, erosi nahi duzun zerbait, baduzu horrelako egin beharrekoen zerrenda bat hemen Durangoko azokarako? Egia esan bai, baina gero ez dut ukitzen denboraik eta ez dut asko disfrutatzen kanpotik. Carmele Jaiokin egon nintzen atzo podcast batean eta pendienteakat bere bi liburuak, aurreko urtekoa Maitasun kapitala eta aurtengoa. Eta gero gustatuko litzaidake maketaleak ezako irabazle ahotsenean kontzertu bat. Ja ez dakit noiz zuten ere, ezin dut, porque naiz ateratzen hemendik, baina gustatuko litzaidake gaur ikustera joatea eta bazkat planak, baina ez dut uste lortuko dituten. Eta planak ez lortzeko arrazoia, hemen gauza asko sinatu behar dire, eta kamararekin ere joango gara pixkanaka Durangoko azokaruntz, aizue, gaztetxoak. Dagoeneko sinadura lortu duzue? Ez. Lortzen ari zineten gu agertu garen momentuan krutxtu, ez da? Bai. Ez ikuste duzu gu joaten garenean sunezuekin egongo dela? Bai. Bale, sinadura eskatuko dio, eta zer gehiago nahi duzu eraman Durangoko azoka ondatik, bere diskoa bat duzu, entzuten duzu bere musika? Bai, batzuetan bai. Txitxarro eta lakoak bai. Txitxarro da zure kantu gustokoena? Bale. Txitxarro. Txitxarro zalea zara, Gaztea fuerte datoz, Xune? Bai, ez dut uste, bueno, polita iruditzen zait kontraste hori ez. Lehengo txitxarro eta oraingo gazte duten txitxarro kontraste. Imaginario visualare eta imaginario kolektibo aldatu egin. Oso polita iruditzen zait. Xune dozen zaitugu sinaduretan, gaztetxo guztiekin, eta gozatu Durangoko azokan. Eskerrik ezueke bai. Julen Goiuri, esandakoa, Xune sinaduretan hementxe, baino iritsi gara nolain plazaren, ateetako batera, hemen ertz batean esan da bezala lehen zerrenda, eta guk atzera kontizatekin, iritsiko gainateke, Neomak dagoen tokira, kar musika hemen, Ruper Atzo hemen txibili zen, diskoak saldu eta sinatzen, eta hortxe ikusten ditugu xutik taldea, Uso Pop, Eskabidean, Mirua, hainbeste eta hainbeste dira, batzutan koste egiten dela kokatzea ere, ze hemen jende asko dabil, saltzaile asko, artistak askotan kolektiboetan elkar banatzen dituzte euren proiektuak, Mukuru kolektiboan esaterako Peru Galbetetako gaur nolabait txanda egiten, gatzo esan zigun erreleu eman behar lankideei edo tapideei proiektuki. Eta horrelakoak gertatzen dira, batzutan enpresako kideen babesarekin, beste batzutan kolektibo modura, batzuk ausartzen dira estanda eurten kabuz hartzera, norberak neurtu egin behar du. Badagoelako koste bat, aipatzen genuen egun hauetan koste ekonomiko bat, estan bat jartzeak suposatzen duena, baina batez ere koste pertsonal bat ere, horren atzean dagoen estresak ikusten nekea ere pilatu egiten dela. Inigo, barkatu, tarte batzutan moztu egiten zaigu zure hartu emana, ez da harritzekoa, da bilen jendetzarekin, orain arte oso ondo joan da, baina azken zati honetan apur bat moztu egiten zaigu, beraz, ondo baderitzozu, Inigo, ez dakit hor beste zerbait ikusten baldin baduzu hitza eskatu, bestela, ja amabiak izateko ere ez dira minutu gehiagi falta, beraz, apurka, hemen Goiurik eta biok, gaurko egunari, biharkoari geratzen zaionaren, errepaso bat egingo dugu. Ez dakit pixaka hurbiltzen ari gara, nolabait seteruntz, eta esango diguzue, ea gure konexioare egonkortu egiten den, ala baldin bada, baditu oraindik hainbat lagun hemendik azken minutu hauetan agurtzek. Ados, oraingoz behintzat konexio ona ari da izaten, beraz, hementxe mantenduko zaitugu, gu errepasotxoa egiten joango gara, eta zerbait daukazunean, eskatu hitza eta sartu lasai. Oso ondo, Julen, segituan burutiken estan izango gara. Oso ondo. Bitartean Goiuri esan duguna, gaurkoari geratzen zaio asko, eta ez da aztu behar, bihar, naiz eta astelena izan, Hego Euskal Herrian jai eguna denez,
azokak, goizeko 10:00 arratsaldeko 6:00 bitartean ateak zabalik izango dituela. Bai, gaur igandea da, igandea abenduak 7, badoa eguna aurrera, baina oraindik egunari ere asko geratzen zaio. 12ak jotzear dira, laizzer 12 eta 10 isu egongo da Ahotsenea musikan, Plateruenan egiten diren kontzertu hoietan, ondoren Inigo gaipatu du ilargi ere antxe egongo dela, Sara Zozaia ere bai, Gar, Erromintxelak, Silitia, Arria, Ginka Biloba, Gaiu, egun guztiko egitaragoa dago musikari dagokienez, baina baita ere, ez dakit liburu aurkezpenei dagokienez, ere eza, badakit, aipatu zigun, orain ez dut gogoan nork, baino txatean idatzi zuen Laura Mintegiren liburua nahi zuela, eta Laura Mintegik gaur aurkeztuko du Akabo liburua arratsaldeko 5:00 eta hortxe edukiko dute aukera baita kulturzaleek liburua erosteko, baino gehiago ere bai, Karmele Jaio aipatu du Suneko kerrez banago, Arrizko bihotza gaur aurkeztuko du, 6:30, beraz, egun guztiko egitaragoa dago. Aipatu genuen aurrekoan Durangoko azokako webgunea ederra dela, oso ondo dagoela, informazio guztia dagoela bertan, beraz, kuxkuxeatu eta bertan topatuko duzu, baina nik aipatu nahi nuen bihar astelena dela eta naiz eta gaur igande izan agian jendak pentsatuko dela gaur dela azkeneko eguna Durangoko azokarena, baina ez da horrela, bihar ere badago, bihar gauza ugari egongo dira eta baita ere kontzertuak bihar ere Plateruenan eta ez dakit ze aipatu dezakegun, ze badaino gehiago izango dira. Ni adibidez gogotsunago Beleren kontzertua ikusteko, Beleren zuzeneko ikusteko muturrez, zerura, 1:20. Guk irratsaioa bukatu dugu, jaso ditugu gauzak, eta joan gara Bele ikustera. Horrela irudikatzen dut nik biharko egunaz, 1:20 antxe egongo da, eta nik ikusteko gogotsuna dago, eta han egongo da baita ere Ekiza, Argitzala proiektuarekin Jurgi hor egongo da, badekizu gure lankide Imanolek esaten duela Euskal Herriko guapo ofiziala dela Ekiza, eta joango gara ikustera, gure guapo ofiziala. Egun hauetan ikusi dugu, Jurgi Ekiza, hemen goiz partean behintzat estanean bere diskoak sinatzen, bere bakarkako azken lan horri sinatzen, eta iluntze partean ere ikusi dugu Durango aldetik, beraz, azoka egun hauetan hemen dabil, eta norbaitek baldin badago entzulen artean gaur arratsaldean edo bihar azokara hurbildu eta zer erosi ez dakien horietakoren baldin bada, izan liteke, aukera on bat izan liteke, Jurgi Ekizaren diskoa erostea, beste hainbat aukeren artean. Laster eguerdiko 12 izango dira, Juri, baina pixka bat... Baina Inigo bihurrikerietan dabil, iruditu zait. Zertan dabil? Bihurrikerietan dabilela iruditu zait, eta izu azkeneko minututxo batzuk berarekin hitz egiteko aukeran balin bagaude, eskertuko nuke, ze barrez lertzen ikusi dut gure barneko kamaratik. Hemen guk jarrita daukagula ondakoko irudia, eta orduan zuek ez duzue ikusten Inigo, baina guk kamaratxo txiki batetik ikusi dugu, eta ari da jendearekin hitz eta pitz. Inigo, zea bil? A ber, burutikeko estandera etorri naiz, pendiente genuelako hemen, ezertxo bait zirikatzea, badaramatza egun batzuk, Valentinoko giro horretan, Ahotseneako giroan elkartopatzen, esan genuen mikrofono bat behar genuela, Muganen kontzertuan improvisatu genuen koro ura nolabait txertatzeko soinu mailean, baina gauza serio eta zeritzein nahi dugu. Ipuinak burutiken diskoa eta trampa bat. Badago hemen work in progress bat, jendeari saldu diozue buruan ideia bat, baina ideia hori hola pixkat gozatzen ari da, nola izaten ari da hori. Bueno, pixkat lehia da, bale. Begira, itxoin, fokatu peiotxu hor momentu bat. Hautsak ere, justu hor. Peio ari da jendeari zine egin dioten disko hori ekoizten. Bai. Durango gazokan, teklatu Arturia batekin, audiente txartelarekin hortxe, zeitxura guapo daukan, Bai, igual gero deskuidatzen bada gure maletara. Bueno, Peio ari da ekoizten, oraindik ez dagoen, baina ipuinaken jarraipen edo bigarren zati izango dena. Bai, sorpresa bat sartu nahi izan genuen, izan delako urte bat, hau apurikok izan dugu, urte bat bastante kaotiko, eta ingo dugu 7 abestiko, diska bat, eta, bilduma bat, ondo zegoen, 7 abesti, baina guretzat, gehiago nahi, orduan esan genuen, zatitze dugu bi etapatan igual, lehenbizi saltzen dugu diska analogikoa, zein dugu esan analogikoa gauke, eta gero, orain peiotxurekin elkarlanean, peiotxu burutik, berdin zait, aigara sortzen be alde hori, ez dugu zenbat abesti izango diren, supa sortzen dut asko ez dira izanen, baina hori itzei ere dago horrendik.
da askoz elektronikoagoa da. Beraz, ipuinak eskuratzen duenak, eskuratzen du norbaiteko gonbidapen bat etorkizunera. Hori da, hor barruan daukegu QR bat, eta QR hortan sartzen baldin bada jendea, pues... Ez aurkituko, webgune bat. Niri peiotxu estantzidan topatuko dugu bat. Lanean ari gara, Estamos trabajando en ello. Ondo dago, ez zerbait bada. Promesa bat topatuko du, baina jakin badakigu peiotxu lanean ari dela. Bai. Gu gara testigu, entzuleok, ikusleok, Durangoko azokan zehar, aurikularrak jarrita, lanean ari direla, ipuinaken bigarren zati horretan. Bueno, bestelakoak kontzertua, parranda, estanda, nahiko Durango kompleto ari zarete bizitzen. Bueno, bai, nola esaten da full experience bat. Bai, gaur txintxo gaude, gira esan, baina lan asko, pozik. Julen, ni etorri naiz hemen leporatzea Burutik Tarrei eta Peiotxuri, atzo parrandan gu baino gehiago luzatu zirela, baina harrapatu gaituzte, uste duzu eta biok etxeratu ginela edo hoteleratu ginela, eurak baino beranduago. A ber, kontua da, hemen daola, Burutikeko pisukiden erdia, eta beste erdia baindikan jarritzen du lotan, ze beste erdia bain zu lotan. Gordes, eskaintxo ingenun, ze gaur ingo du parranda, eta konbidatu zaude, Konbidatuta zaude. Julen, Goiuri, badakizu ez zer den saiatzea Durango duin bat eramaten eta artisten erdiek zor dizkidatela tragoak liadak egiten dizkidatelako. Atzo ikusi nun neomerkekin beste hitzaki bat sortuten nuela, pote bat irabazteko. Osea, esan behar nintzen. Baina erresa daukazu, zuek egin beharrekoak egin, eta ez duzu ezorrik izango. Egia da, barkatu. Kaso honetan, Inigo, hemen garbi dagoena da, Durango leku txarra dela gezurretan ibiltzeko. Hemen batek ezpada besteak harrapatu egiten zaitu. Kontatzen dira bi gauza. Gauza asko gertatzen direla eta guk dena kontatzen dugu. Akaso isilik egongo bagina, sanogoa litzateke guztia. Baina kontatzea ere zilegi iruditzen zaigu eta gure entzuleek dena jakitea ere gustatzen zaigu. Kontatzen ditugu gure penak eta miseriak, parrandak ez ditugu kontatuko ba. Burutik Tarrak hemen utziko ditugu eta beste lagun batzuk hemen didauzkagu, egingo dugu aurrera, estanean barrena, ze Janus Lester Tarrak ere badabiltza, hementxe saldu eta saldu, argazkiak egin eta argazkiak egin. Kuadrilla, zer modu zaudete? Ugi, oso pozik egia esan, oso pozik. Egia esan daukezu, Euro Disney aurpegia. Ari delako izaten hau pisatorrelako fantasia bat, ez, pentsa. Ez, badoka aurpegian jokinek arazialako, ume Euro Disney itar baten ilusioa. Pozia gaude egia esan eta sumatzea egula uste. Pozik eta atxeden hartuta? Atxedena beti, hortarako beti denbora hartzen dugu. Honek gezur naparraren usaina zuen, Hemen egiak esaten ditugu batzutan, baina denak ez dakit. Bueno, lan honekin zabiltzate, hainbat eta hainbat ordu egin dituzue, kamisetak hemen dozkazue, jende horbiltzen ari da, nolakoa izaten ari da Durango. Esan duzue pozik, bueno, izan daiteke poztasuna arrazoi askorengatik, saltzen ari zarete, mugimendu egoten ari da. Bai, mugimendu aldetik pozik, da ez bakarrik jende kantiaren gatik, baizik eta pizkat guetorri garrelako aurten mentalidadeakin ospatzen ari garela, urte hau guretzat izan da zoragarria, karritu kamiseta berri batzu, baina ez abesti berri bat, ez pizkat lasaiago etorri gara ospatzera, eta egia esan, eukitzea gaur tartea jendearekin hitz egiteko, kontzertu hontan hau, beste hontan hau, izaten ari da guretzat oso ederra, balio du lako urtean laburpen bat bezala egiteko, eta pozik horien jende guzti honekin. Esan behar nuen, dagoeneko Janus Lester, filosofia do Janus Lester, ohitura durangarra bihurtu den, Instax dira, Instax argazkien joku honekin, bigarren egun eta herrian gaude eta dagoeneko leku gutxi. Ja, hauek gogoz hau da aurpegia tapatzeko, Hori izan behar nuen, igual aurpegia tapatu behar. Ja galdetu diogu, a ber, ja jartza goztu no. Hasi gaiteke lorak tapatzen, erora... Laister da. Eta igual begia bakarrik ikusten. Abisatuko dizugu nahi bazu, azkenekoa. Bueno, espero dugu abisatu behar izatea. Bai, bihar pasako naiz hori egitera. Inigo, akaso Janus Lesterrekoak izango dira Durangon gehien engainatzen duten taldea? Esan nahi dut, oso txintxo itxura daukate denak, baina gero izkutuan hauek ere ziur parrandak egiten dituztela. Dio Julenek, Julen Goikoetxeak, akaso zaretela Durangon gehien disimulatzen edo gezurrean bizi zaretenak, oso horpegi honak eta oso itxura zintzoa, baina parrandasko egiten omen duzuela. Esperentzia, ez pixkat, azokan zehar ez duzor, hainbeste denbora, beste standeko kideekin hitz egiteko, orduan
gauez bukatzen den, azoka, guk aprobetxatzen ditugu urrengo ordu horiek, hortarako. Lana da ere, bai. Iker Laurobak abesten du. Aitzakiari gezurra dario. Egia da. Uste ark aspaldi harrapatu gintuela guztiak. Entzuleok, Julen Goiuri uste dut eguerdik 12ak ondo pasata ditugula dagoeneko eta konexio hau eta saio hau, bigarren kafe hau bukatu egin beharko dugula. 3. eguna Durangon, nekea artistengan, nekea artista kazetari eta bestelakoengan ere bai, baina pozik gabiltza. Euro Disney sindrome horretan denak murgilduta, gozagarria da Durango, oraindik gaurko egun osoa eta biharkoa geratuko zaigu, baina entzuleok gogoratu eguerdiko ordu bietan geldialdia egingo duela azokak, ordu erdiko geldialdia, Gazako, Palestinako sarraski hori salatzeko, poesia, herrien arteko elkartasuna, eta musika. Bertan gainera egoteko plazerra izango dugu, Janire Arantzabe eta biok nola zaintzen da irrifarra kantatzen, beraz gogoan izan tarte horretan, salmenta guztiak eten, estan guztiak itxi, eta elkartasun unea biziko duela Durangoko azokak. Ni hemen geratuko naiz, Julen Goiuri, zuek agurtu saioa. Gaur ere dotore Inigo, eskerrik asko. Gero arte. Ba, Goiuri, Inigok esan duena, 12ak pasata dira, kasik 12ak eta 8 minutu ere badira, eta guri saioa agurtzea besterik etzaigu geratzen, entzulei, ba hori, Inigok aipatu duen hori, ordubietan izango den, ba, geldialdi hori gogorarazi, eta baita ere aldi berean gogorarazi, alde batetik, gu bihar, goizeko 10etan itzuliko garela, eta bestetik lehen aipatu duzuna, gaur eta biharkoa ere geratzen zaiola azokari. Noski, oraindik kontzertu asko ditugu ikusteko, liburu aurkezpen asko, solasaldi, aurkezpen, erakusketa, bueno, plan mordoa ditugu aurretik, eta beraz, Julen, entzuleak agurtu, eta gu bagoaz eskaileretan bera, benetan ona mamira. Ba, esan dagoa entzule, eskerrik asko, gaur ere gurekin izateagatik, eta bihar azokatik 4. eta azken saioa, goizeko 10etan, hementxe Landakotik, 2. kafea naiz irratian. Aprobetxatu igandea, ederra dago eta. Keep calm and 2. kafea.